hasingo gara. Ongi etorri eta eskerrik asko denoi, hemen aurrez aurre gurekin zaudetenoi, zein pantailaren beste aldetik zaudetenoi ere. 11. urtea da, gai berberaren inguruan, esperientzia, jakinduria eta egitasmoak elkartukatzeko batzen garena. Eta benetan, bihotzez, eskartzekoa da, aurten ere ageri dozuen interesa. Postekoa da, streaming bidez jarraitzeko izena eman dozuenok, 70 lagunetik gora izatea, eta gaur hemen 20 lagunetik gora elkartu izana. Hala ere, itortu biharra dakau, oso parte hartzaile fidelak ditugula eta falta botako ditugula aurpegi batzuk. Ez naiz izenak botatzen hasiko, ze seguruenik bat hartuko jatan eta tamutu zitzaidan. Guretzat erronka bada, beste formato honetan aritzia, baina urtegor honetan zerbait ikasi dugu eta uste dugu dakua aldatzian, egokitzian eta berrikuntzan ere badagoela. Aldez aurretik zerbait gaizki urtetzen bada, aldez aurretik barkamenak eskatu nahi dizkizuegu. Eta bestalde batetik bereziki nabarmentzia nahi dugu elkarlanak ere bidea dela erakutsi digula. Beraz, eta Kitxu Euskal Elkartearen izenean, eskerrak besterik ezin dizkizuegu eman, parte hartzaileei, Islarisei, Eibarko Udalari, Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Eusko Jaurlaritzari. Beste urte batez, gurekin, elkarrekin, bide lagun izatera. Orain, Patxi Lagarri emango dio hitza, berala, euskera zentzia. Eskerrik asko Aindara. Egun onden hori. Hemen zaudeten hori eta baita streaming bitartez saioa jarraitu dituzio egin hori. Eskerrik asko Eibarko Udalaren izenean, bereziki eta Kitxo Euskara Elkarteari. Urtez urtez, Euskararen transmisioan adituak eta arituak diren lagunak. Gurekin denokin eruen jakinduria eta eskarmentua konpartitzera elkartzearren. Badakit aurten bereziki zaila izan dela mintegia antolatzea. Baina badakit, aurten sekula baino gehiago premia handiagoa dagoela pandemiak sortu digun egoera berri honen aurrean erronka berri nola erantzun aztertu eta dakiguna konpartitzeko. Horregaitik, nire aldetik besterik ez. Ez die denbora gehiago kendu nahi, transmisioan eta sozializazioan aditua diren islariari. Hau esan da gero bakarrik eskerrak eman, bihotzetik, eta Kitxo hori elkarte guztieri eta zaudetenok ere bai konpartitzen duzuenari. Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak hitzak jasoko ditugu bideo bidez. Normalian ongi etorrian aurrez aurre egoten dira, baina aurtengoan bideo bidez jasoko ditugu. Eta eskerrik asko integira gobidatzagatik. Garai ez ezagunean bizi garela esan dezakegu eta zeri heldu diogu garai horretan, konfiantzari. Konfiantzari lotu behar eta hori izan dugu aurrera bakarra. Konfiantzak erabakiak hartzeko, jarduteko eta esperimentatzeko aurrera. Kulturak edo zailtasunak geldiarazi ez da izan. Eta horretaz, Euskalgintzan ari garenok badakigu zerbait. Konfiantza eta elkarlana esango nuke. Elkarrekin askoz ere emaitza hobeak lortzen ditugulako. Elkarri babesa eman eta elkarrekin ikasi eta elkarrekin aurrera egin. Ezoiko egoera horretan, komunikazio virtualak izan dute protagonismoa, handia baina, teknologiak orokorrean. Eta sartu zaigu gure bizitzan, korrika eta presaka, baina moldatu gara dagoeneko. Bestetik, ikasle asko euskararekin duten harremana, bakarra esango nuke, eskolan, kirolean edo asialdean dutela. Eta aurretik bagenekien esparru horiek garrantzitsuak direla, baina pandemia ondoren jabetu gara
are gehiago dutela, izan ere, euskararekin izan duten harremana galdutua sortu gertatu baita. Beraz, irudimenak dantzatu beharko dugu, berriro ere eta konfiantzarekin aurrera egiten saiatu asmatzen eta berrasmatzen. Eta Kitxo elkarteak antolatu duen biltegi honetan seguruenik aukera ederra izango dugu bide berriak asmatzeko eta berrasmatzeko edo ideia berriak hartzeko. Eskerrik asko. Egunon, eta eskerrik asko biltegira gonbidatzeagatik. Normaltasunez lanean jarraitzen duzuten guztioi, eta bereziki Euskalgintzako eragile guztiei, bere animo guztiak, lanean jarraitzen duzutelako. Baina gaur, tokatzen zen bereziki zorionak eta eskertzen ematea Eibarko udalari eta Eibarko eta Kitxo elkarteari, aurten ere, biltegiari utzi diotelako. Pandemia da gai nagusia, biltegi honetan ere bai, eta beti esaten dudana, pandemia ez dugula zigortzak mundu ikusi behar, eraskuntzak prozesu bat bezala baizik. Eta prozesu honetan, beste lortzen artean, zerbait ikasi behar dugu, da hizkuntza teknologikatik eta ingurune digitalaren trenetik ezin behar berretsi, gakoa dela, euskararen normalizazioaren ikuspuntutik, eta beste gauza bat ere ikasi dugu. Eremu ez formala, kirola, aixia, gakoa dela ere euskararen bizibilitza prozesuan eta euskararen normalizazioaren ikuspuntutik. Bi gai horiek ere jorratuko diala, ikusi den, gaurko jardunaldian, eta horrek ikusten da, ze ikusten den, denok bai instituzionalok eta bai gizarteragileek norabide berean lanean ari garelako. Beraz, zorionak guztioi, animo guztia, berriro ere, eskerra berriro ere antolatzaileei, modu guztuan honetan guztiok aurkitzeko aukera eman dira ezurako, eta besterik ez. Animo eta eguruna izan. Bueno, jarraian, Maialen Lujambio izango dugu gurekin, eta pizkat lagundu egingo dugu esku gaian kokatzen, gaur goizian ziar hainbat hitzaldi entzungo ditugu eta Maialenen bertsuak goiza beste era batera hasteko aukera eskaintziaz gain, gaian murgiltzen lagundu egingo digu. Zein dira lentasunak, zein apaingarriak, lehenaz gain aurten gaude, ongi igarriak. Covidak edo zer nahi gisako larriak, botatzen badizkizu zure zutarriak, seinale etzeudela egoki jarriak. Agintariak euren grafika eta testu, ta komunikazio erdialde bestu. Nahi lukete Covida ardezagun estu, jende zaurgarriena zainduta babestu, hizkuntza zaurituak patu hori ez du.
Misio ariak zeuden adostuta, haiek galtzeak badu nahikoak kostuta. Kuadrillak mutututa, taldeak oztuta, mintza lagunak urrun ia arroztuta, distantzia sozialak mia moztuta. Ez urta mami hutsa, ez baita gorputza, komunikazioak ukitzen duzuntza. Hartak jakintza behar du, eta ezagutza zaintza da. Arreta laguntza, laguntzak hitzak behar, ta hitzek hizkuntza. Covidak ekarriak erio ontara, zail izango da baina aterako gara. Pozata min euskaraz nola ez kontaba, hizkuntza nasluzeko borroka mota da. Urgentzia guztien korronte kontrara. Bueno, kaixo guztioi, aurrez zaudetenoi eta baita ere pantailan bestaldean zaudetenoi, eta eskerrak eman aukera emateagatik ez da gaur hemen baitzalditxo hau eskaintzeko. Soziolinguistika klusterra Euskara bizi berritzeko ikergunea da, proiektu ezberdinak garatze ditugu elkarlanean ezagutza teoriko eta arlo aplikatoren arteko zubiak eraikiz. Urte batzuk badaramatzagu ahozko hizkuntzarekin loturiko ikerketa proiektuak garatzen eta ikastetxeekin lanean, metodologia ezberdinak frogatuz, prestakuntza eskainiz eta behaketak eginez, beraz, gaiarekiko interesa, ahozkoarekiko interesa aspalditik dator. Baina, gaur egun, oraindik eta garrantzizkoago edo lehentasunezkoago bihurtu zaigu, COVID-19ak euskararen sozializazioan izaten ari den eraginagatik. Kontuan izan behar dugu, ikasle askorentzat eskola dela toki bakarra euskaraz aritzeko. Pandemiak erronka gehiago ekarri dizkigu, baina baita ere aurretik dituen beste hainbat erronka modu ageriagoan azaleratu dizkigu. Ahozkoaren lanketa sistematizatua izateak, metodologia ezberdinetan esperimentatuta egoteak, azken batean sendotasun bat izateak gai honetan betire lagundu egingo digu pandemia garai batean edo gogorrago batean nola jokatu edo zein irizpide gutxi gorabehera edo baliatu dezakegun jakiten. Beraz, gaurkoan bi proiektu aurkeztuko ditugu, biak pandemia aurretik martxan jarritakoak, baina gure ustez esan bezala oinarri izan daitezke egoera konplexuagoetan, egoera gogorragoetan, pandemia izan daiteken bezala, abia puntu bat izateko edo norabide bat markatzeko. Labur, aipatuko dut, ahozkoaren gaia soziolinguistika klusterreko lanildo bat dela, testuinguru soziolinguistiko ezberdinetan eta metodologia ezberdinekin eta helburu ezberdinekin ari gara lanean, eta gaur aurkeztuko ditugu bi proiektu, errealitate soziolinguistiko ezberdineko bi proiektu, hortaz de eredua ere ikusmiran izango dugu. Badakigu de eredua zabaltzen ari dela, geroz eta ikasle gehiago daudela euskara bigarren hizkuntza dutenak,
ondorioz D eredu bakarraz edo D eredu berberaz ezingo dugu hitz egin. Arrazoi baldintzatzaile anitz daude, horietako bat bertako errealitate soziolinguistikoa da, eta honen bestez bi ikerketa baliatuz gaurkoan saiatuko gara hurbilpentxo bat egiten. Helburua ez da inondik inorare proiektua goitik bera aurkeztea, baina bai kokapen orokor bat egitea eta gako batzuk ateratzea. Berbekin, bai, Bergaran berbazko komunikazioa indartzeko programa. Bergarako hiru ikastetxetan bideratu da, lehen hezkuntzan eta derrigorrezko bigarren hezkuntzan 2014 eta 2018 urteen artean. Gaur egun oraindik ere aholkularitzan jarraitzen dugu ikastetxe hauekin. Gazteen artean, euskararen erabilerak pitxin bat bera egin zuela jabetuta, Bergarako udalak kezka horretatik diagnostiko bat egin zuen, argazki sakonago bat atera nahi izan zuen, eta ikusi zen besteak beste, gazteen artean, euskaratik gaztelaniako jauzi hori aurreratu egin zela, bai? LH bost 6. mailan jada aldaketa horren lehenengo zantzuak topatzen zirela. Beraz, edozein irakasle da hizkuntza irakasle oinarrizko konbentzimendu horretatik euskararen erabileran eta gaitasunan eragiteko praktika onak bilatzera abiatu ginen. Hau da, ikerketa honetan irakaslearen egiteko moduetan zentratuko gara, irakasleen egitekoak nola lagundu dezakeen gelan ahozkoan erabilera handiagoa izan dadin eta erabilera horretan nola eragin dezakegun ere hizkuntzaren gaitasunaren bai kalitatearen ikuspegitik. Hortaz, hizkuntzazkoak ez diren ikasgaiak, alegia matematika, gorputz hezkuntza, plastika, berezik horiek izango ditugu ikusmiran. Proiektuan Ines Garzia ibili da, EHUko Ines Garzia ibili da zuzendaritza lanetan, eta lehenbizik urtetan Josune Zabalare gurekin ibili zen. Proiektu hau finantziatu dute Bergarako udalak, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta hezkuntza sailak ere bai. Beraz, aztertu nahi genuena zen, hizkuntzazkoak ez diren ikasgai horietan, esan bezala matematika, gorputz hezkuntza, naturzientziak, bai? Aztertu nahi genuen ikasgai horietan non eta nolako aukerak sortzen ziren ahozkorako eta ahozko elkarrekintzarako. Eta aukera horiek nola ustia zitezkeen euskararen favoretan, euskararen mesedetan. Proiektu honetan irakasleen prestakuntzak pisu handia izan du, guk ez dugu horretan sakonduko, baino bada adierazgarri bat proiektu honetan. Ekintza ikerketa hau hiru ikastetxetan bideratu da, bai, behaketa bidezko metodologia baliatu da, fokua LH bost 6 eta DBH bat bin jarri da, injustu ere jauze hori ematen den horretan, eta hizkuntzazkoak ez diren saioek grabatu egin genituen. Grabatu egin genituen, bertan agertzen den elkarrekintza hori aztertzeko, behatzeko eta ikusteko zein estrategia baliatzen diren ahozkoan erabilera hori bultzatu ahal izateko. Grabaketa txanda guztietan, gorputz hezkuntzako eta plastikako saioak grabatu genituen izan ere, hipotesi baten arabera, irakasgai horiek praktikoagoak ziren eta praktikoagoak zirenez, euskararen erabilera errexagoa omentzen bultzatzea saio horietan. Esan bezala, prestakuntza garrantzia handia izan du, praktikak gogoetatxo asko egin dira, bideo behaketa horiek irakaslekin batera egin dira, bai talde txikitan eta bai talde handian. Beti ere esan bezala euskararen erabilerari bultzatzeko estrategia edo praktika honen bila. Ez gara kokapenean luzatuko, bai, zuzenean ikusi edo ikasitako hainbat alderdi partekatuko ditugu zuekin. Esan bezala, hipotesi baten arabera, baita irakasleen esanetan ere bai, arloaren izaerak baldintza zezakeen ahozko hizkuntza erabiltzeko eta lantzeko sortzen ziren aukerak. Hau da, gero eta praktikoagoak, gorputz hezkuntza eta plastika bezala esaterako, gero eta aukera handiagoak omentzeuden euskararen erabilerako. Beraz, lehenik, egin genuen izan zen irakasgai teoriko eta praktikoen ezaugarritzea. Ikusi, zein ezaugarri zituzten, zeintasun zituzten irakasgai teorikoak edo praktikoak. Hainbat adierazle baliatu genituen, hemen ezkerraldean ditugu guztiak irakurriko, baina esaterako espazioa. Irakasgai teorikoetan zein espazio gain jartzen da, edo batez ere zein aurkituko dugu. Irakasgai praktikoetan aldiz, nola antolatzen da espazioa. Formaltasun maila irakasgai teorikoetan nolakoa da, eta aldiz irakasgai praktikoa
irakasle praktikoak nolakoan. Edo beste adibide bat izan daiteke, ikasle-irakasleen arteko elkarrekintza maiztasuna nolako izan zitekeen teorikoetan edo nolakoa praktikoetan. Bai? Bueno, ezaugarri ezberdinen arabera, sailkapena egin zen, eta araberean, behaketa bidez, bai, bideo bidez ikusitakoarekin osatu genuen. Behaketa bidez beste ikusi ahal izan genuen, irakasgaiak, bai, ez direla berez teorikoak edo praktikoak, esango dugu matematikako edo gorputz hezkuntzako saioak edo zein, jaiotzez, bai, kakotxen artean, ez direla teorikoak edo praktikoak. Adibidez, gorputz hezkuntzako saio diferenteak aztertu genituen, batean izaera praktikoko ezaugarriak betetzen zituen, baina beste gorputz hezkuntzako saio batean handiz, beste irakasle batekin izaera teorikoagoa zeukan, bai? Bat zetorren gehiago irakasgai teorikoen ezaugarriekin. Beraz, esan bezala, irakasgaiak berez, matematikak, plastika, naturzientziak ez dira teorikoak edo praktikoak, agian izan daiteke saioak berak izatea teorikoak edo praktikoak. Ondorioz, arloak edo irakasgaiak ez du baldintzatzen ahozkoaren presentzia. Gogoratu horri hipotesi baten arabera, ikasgai batzuetan, esan bezala gorputz hezkuntza edo plastikoetan, aukera gehiago daude ahoz aritzeko, ezta? Eta hipotesi hori deuseztatu egin zen. Ikasgai guztietan aukera berdina daude, edo behintzat baldintzatzailea ez da irakasgaia bera, matematika delako edo gorputz hezkuntza delako. Ez. Hortaz, zer baldintzatzen du hizkuntzaren presentzia edo nolakotasun, ezta? Nolakotasun hori. Bueno, 3 baldintzatzaile nagusi topatu genituen ikerketan, eragiten zutenak, esan bezala, saio batean, ahozkoaren erabilera handiagoa edo txikiagoa. Batetik, ikasgaiaz eta irakaskuntzaz irakasleak duen irudikapena. Bigarrenik, hizkuntzaren erregulazioaz irakasleak daukan irudikapena, eta azkenik ikasgaia bideratzeko eskuartean ditugun baliabide didaktikoak edo material didaktikoak. Lehenarekin hasiko gara, ikasgaiaz eta irakaskuntzaz irakasleak duen irudikapena. Adibidez, gorputz hezkuntzako irakasle baten irudikapena baldin bada gorputz hezkuntzako funtzio nagusia dela, tensio askatzea eta ondo pasatzea, bai, irakasle hori bereziki horretara mugatuko da, bai? Kirol jakinak bideratuko ditu, jolasak ere bai egingo dituzte. Aldiz, matematikak elkarrekin lan eginez ikasten duela ulertzen duen irakasleak, matematikako edukiez gain, integratuko du ikasle eta irakasleen ahotsa. Ikasleen hitza plazaratuko du, birformulatu egingo du. Azaltzen ondorioztatzen ere jarriko ditu ikasleak, ez? Hortaz, ikusezak egun bezala, ikasgaiaz eta irakaskuntzaz bakoitzak daukan irudikapena desberdina da. Gorputz hezkuntzako irakasle batek edukiezak irudikapen bat, eta beste batek beste irudikapen bat. Beste irudikapen horretan, beste informazio bat barnebiltzen du, eta horren arabera irakasleak modu batean edo bestean jokatuko du. Alegia, aktibatuko ditu estrategia batzuk edo beste batzuk. Bigarrenik, hizkuntzaren erregulazioaz irakaslak duen irudikapena. Zenbaitzuk ulertuko dute edo ulertuko dugu, hizkuntza erregulatzea dela ezta, gaztelaniaz ari direnean euskeraz egiteko eskatzea. Eta eskolako hizkuntza euskara dela oroitaraztea ikaslei. Beste batzuk aldiz, barranatuta daukate bere ikasgaiaren bitartez, hizkuntzan ere trebatu daitezkela. Eta hizkuntza zenbat eta trebatu egon, irakasgaiko edukiak ere hobeto barranatuko dituztela. Kasu horretan, irakasle horrek hainbat une baliatuko ditu, ikasgaiko edukiak eta hizkuntza bera hizkuntzan artean loturak egiteko. Jarduerarekin batera, hizkuntzari erreparatuko dioten konsignak emango dizkio ikasleari, irakasle horrek. Edo eta esaterako, irakasleak hitz egiteko espazioak prestatuko ditu modu kontziente batean irakasle horrek. Hortaz, ikusezak egun bezala, hizkuntzaren erregulazioa, gela barron hizkuntzaren erregulazioa ulertzeko, beraz ondorioz jokatzeko modu diferenteak daude. Eta hirugarrenik, ikasgaia bideratzeko eskuartan ditugun baliabide didaktikoak, bai. Material didaktikoak ere beti dira noski lagungarriak elkarrekintza hori bultzatzeko. Eta proiektu baten baita, eta helburu komunikatiboak dituzten materialak, eta ahozko produkzioak egitera bideratzen dituzten material didaktikoek betire lagundu egingo digute elkarrekintza hori
sortzen. Hiru baldintzatzaile hauek modu ezberdinan kombinatuz gero, irakas estilo ezberdinak lortuko ditugu, bai? Gaur ez dugu hemen honetaz sakonduko, baino hiru irakas estilo ezberdin identifikatu ditugu ahozkoaren eraginari dagokionez. Hau da, ahozkoan eragiteko hiru irakasle mota edo hiru egiteko modu diferentea. Beraz, denok ez dugu berdin eragiten, bai? Ahozkoaren ikuspegitik gela barruan. Baina, hiru irakas estiloien azalpena, beste baterako utziko dugu. Besterik gabe esan, eskola barruan ahozkoaren erabilera bultzatzeko edo elkarrekintza egoerak sortu nahi baditugu, gomendio bezala, gonbita bezala, Josune Zabalaren liburua irakurtzera, ahozko komunikazio irakastea, norabide bat ahozko hizkuntzaren argitan, bertan elkarrekintza diseinatzeko hainbat gomendio ikusiko ditugu, hainbat estrategia, elkarrekintza saioaren aurretik, elkarrekintza momentuan eta ondoren kontuan hartzekoa. Eta, lehen zatia iste aldera, esan nahiko nuke, oraintxe dela injustu ere, antzeko testuinguru soziolinguistikoetan prestakuntza eskaintzen elkarrekintzaren inguruan, hau da, DBH-ko irakaslekin, grabaketak egin, behatu hizkuntzaren edo ahozkoaren presentzia zenbatekoa den, nolakoa den, nola bultzatu daiteken gehiago, eta prestakuntzak ematen digun esperientzia eta ikasketa horretatik eta ikerketatik mezu labur bat eman nahiko nuke. Testuinguru soziolinguistiko hauetan, espero da ikasleen euskarazko gaitasuna handia izatea, bai? Eta hala da, askotan. Horregatik garrantzitsua da ikaslei erabiltzen irakastea. Gaitasuna hori, bai, erabilerara pasatu behar dugu, praktikara pasatu behar dugu, ahozkora behar dugu. Ahozkoa ere oso mundu zabala da, eta bere zailtasunak ere baditu. Horban, aprobetxatu behar dugu, gaitasun hori izanik, esan bezala ahozko produkzioan erabilera horretan jarri behar ditugu, eta erabilera horretan trebatu behar ditugu ikasleak. Egunero saio bakoitza aukera bat da ikasle horientzat, bai, kontuan hartu behar dugu. Egunero aukera bat daukate. Orduan, testuinguru honetan bereziki hori bultzatu nahiko nuke, edo azpimarratu nahiko nuke. Ahozkoa erabiltzen, kakotxen artean, trebatu egin behar ditugula. Eta esan bezala, testuinguru soziolinguistiko ezberdinetan garatutako ikerketetara hurbildu nahi zaituztegu, bertatik atatako hainbat gako edo ikasitakoak ona hemen plazaratzeko. Beraz, Bergaratik bagoaz Barakaldo eta Muskiz aldera, bai? Berbalapiko proiektura. Berbalapiko proiektua 2017 bukaeran hasi genuen, gaur egun oraindik ere martxan jarraitzen dugu, eta Ueziko Mikel Ikertaldeko Idurre Alonsorekin eta Gurtzane Azpeitiarekin ari gara zuzendaritza lanean eta landa lanean. Eta hezkuntza sailak diruz lagundutako ikerketa dago. Ikusita arroko datuetan esaterako, geroz eta gehiago direla euskarazko konpetentzian hasierako maila dauden ikasleak, gogoratu dezagun hasierako maila, erdi maila eta maila aurreratu daukagula, ez? Orduan, ikusita geroz eta ikasle gehiago daudela arroko datuen arabera, hasierako mailan dauden ikasleak, kezka horretatik oso gune soziolinguistiko araudunetan kokatutako ikastetxetan ikerketa egiteko eskatu ziguten. Kasu honetan, D ereduko ikastetxetan ere bagaude, baina kezka guztiz diferentea da. Aurreko proiektuan esan daiteke egora lagungarriagoa zela edo dela ahozkoaren erabilerari eta gaitasunari dagokionez. Eta beste alde esan, lehen hezkuntzan egiten ari garela ikerketa kasu honetan. Ez dugu proiektu oso aurkeztuko, baina kokatze aldera helburu orokorrak bai adieraziko ditugu. Lehenengoa, egora soziolinguistiko erradunetako ikasleen ahozko hizkuntzan aurrerapenak eragitea, bai? Hau da, ikasleen garapen komunikatiboan, garapen komunikatiboaren adierazleak bilatu nahi ditugu. Garapen komunikatibo hartan eragiten duten aztarnak. Bigarrenik irakasleak formatzea, metodologia ezberdinetan, baina baita ere irizpide didaktikoak eta metodologikoak aukeratzen egunerokotasunean. Eta azkenik, bertatik ateratako ezagutza hori baliagarria izan dadila antzeko egoran dauden ikastetxeetarako edo errealitateetarako.
Bueno, esan daiteke bi fase edo izan dituela proiektu honek, izaten ari dela. Lehenengo faseak markatu digu batez ere bigarren fase hori, ezta? Pixkat norabide hori markatu digu orain ikusiko dugun bezala. Lehenengo fasean, batetik diagnostiko sakon bat egin genuen, eta bigarrenik gela barruan ahozkoa lantzeko lehen metodologia esperimentatu genuen. Diagnostikoa, labur aipatuko dut. Bueno, datu base ezberdinak baliatu ditugu, galdetegiak pasa dira, irakasleak egunerokotasunean ahozkoa nola lantzen duen idatziz jaso genuen, elkarrizketak egin genituen, ikasleen ahozko ekoizpenak jaso eta horiek aztertu genituen diagnostikoa egiteko, eta baita ere gelan erabiltzen ziren hainbat material didaktiko. Bigarrenik, lehen fase honetan esan bezala, ahozkoa lantzeko lehen metodologia esperimentatu genuen eta egokitu genuen, sekuentzia didaktikoa. Sekuentzia didaktikoaren lanketa hau, EHUko LPLab ikertaldeko Leire Diez de Gereñu eta Ibon Manteroarekin egin dugu, eta LH 5. mailarako sortu genuen materiala. Proiektu baten baitan egin genuen, disiplinarteko, alegia euskararekin batera, naturzientziak ere elkarrekin landu genuen, eta ahozkoa lantzeko metodologia bat txertatu genuen, bai? Gogoratu, 5. mailako horretan, sekuentzia etikoaren metodologia txertatu genuen ahozkoa berariaz lantzeko. Bale. Emaitzek erakutsi ziguten besteak beste, ikaslek landutako ahozko ekoizpean aurrerapenak izan zituztela. Eta metodologia honek lagundu egin ziela egoera errealak edo egoera komunikatiboak irudikatzen. Bai, hau da. Seigarren mailan, ahozkoaren presentzia txikituz zoala espala ikusi genuen. Arrazoi ezberdinak daude, noski, baina horietako bada mailak aurrera ginala, irakasleek eduki kurrikularrak lantzeko eta horiek txekeatzeko daukaten presioa geroz handiagoa dela, bai? Orduan, oinarrizko komunikazio zailtasunak dauden egoera batean, eduki horiek hau lantzea, egia da, lanketa luzatu egiten duela, konpresioa batu egin lezakela. Beraz, nahi gabean, idatziak hartzen du indarra maila hauetan. Azkenik, ahozkoan irakasgai diren alderdiak identifikatzeko zailtasunak. Hau da, ahozkoan zer landu dezakegun, horiek identifikatzeko zailtasunak. Eta kontuan izan behar dugu, alderdi horiek ez baditugu bereizten, badakigu, ahozkoan irakasgai zaitezken alderdiek zeintzuk diren, nola egingo dugu aldamiaje bat? Zein estrategia baliatuko dugu? Nola gauzatuko dugu ahozkoaren lanketa hori, ez? Eta, aurrekoan soziolinguistika klusterrean, klusterreko jardunaldian kontatu denaren anedotatxo bat, behin gai honen harira, elkarrizketa batean ginela irakaslekin, halako batean batek esan zian,
nik matematiketan oso argi daukat. Lehenengo batuketak, kenketak, eta gero biderketak eta zatiketak. Baina ahozkoan nondik hasiko naiz. Gelan sartu, hau zuzendu ez, nola egin dezaket aldamiaje hori ez? Ikusteko ze importanteak diren, irakasgai diren alderdi horiek identifikatzea benetan eragin nahi bali badugu ahozkoaren ikuspegitik. Bueno, aztarna hauek guztiak eta beste hainbat adierazle kontuan hartuta, pentsatu genuen bide hori bideari osatu behar genuela, bai, eta erabakiatzuk hartu genituen. Batetik, formatu laburragoen alde egin genuen, formatu arinagoak, sinpleagoak, eta oinarrizko gaitasun komunikatiboan eta txikimean eragiteko bigarren metodologia bat martxan jarri genuen. Ikasleen oinarrizko bai diskurso horretan eragiteko asmoz. Eta horra iritsi ginen hizkuntza errutinen metodologiara. Ez da gai berri bat, Brunerrek bere momentuan ez da formatuen inguruan hitz egiten zigun, Josune Zabalak berak eta klusterrak ere hizkuntza errutinen kontzeptu hau baliatu du, baina kasu honetan beste begirada batetik saiatu gara metodologia osatzen, hizkuntza arronketan zentratuta eta atxikimenduan, euskararekiko atxikimendu horretan. Eta noski, gogoratu, testuinguru honetara egokitutako metodologia bat dela. Metodologia honen bitartez lur egonkorraren bila joan nahi dugu, bai. Egunero, 30 minutuz, ikasleak ahoz komunikatzeko espazio bat izango du, espazio goxo bat, lasai bat, bai, giro tranquilean. Gune berezi bat da, ahozkoa modu sistematikoa eta graduatan lantzeko. Bi helburu nagusi ditu, batetik hizkuntzarekin gozatu eta euskararekin atxikimendu handitzea. Guretzako hori ezinbestekoa da, importantea, harreman goxoa, harreman polita sortu behar dugu ahozko euskara eta ikasen artean, bai? Bestela zaila daukagu. Eta ikusten genuen ikasle hauekin batez ere goxotasun eta gozamen hori transmititu behar genuela, lortu behar genuela. Eta bigarrenik, esan bezala, oinarrizko komunikazio gaitasun hori, lur egonkor hori sendotzeko lanketan egin behar genuela. Esan bezala, modu graduatuan poliki-poliki aldamiaje bat eginez joan gara, hizkuntza betaurrekoak jarrita, justu hori da metodologia honetako gakoetako bat. Aldamiaje hori, irakasleen esku hartze hori diseinatuta dago. Bai, diseinatuta daukagu, saioz saio, ahozkoaren ikuspegitik nora eta noruntza goazen eta zeri begiratu beharra daukagu. Bueno, ez dugu sakonduko metodologian, bai, bestera luze joko du, gainera ez da hori helburua, besterik gabe jakin, metodologian fintzen jarraitzen dugula, esan bezala ikerketa oraindik ez dagoelako bukatuta. Interesatzen zaiguna da, metodologian lotuta labur-labur momentuz orain arte ateratako ondorio batzuk aipatzea. Hizkuntza errutinak komunikatzeko esparrua sustatzen du, hau da, hizkuntza errutinak bermatu egiten du ahozkorako momentu bat egongo dela, momentu bat pentsatzeko ahoz, jolasteko, aritzeko, gozatzeko. Bestetik, gaitasun hartzaile ez ezik, bereziki, sortzailea da, nahi duguna bultzatu, eta emaitzek erakutsi digute, denboran aurrera gineala, diskurso konplexuagoak lortzen direla ikasleen aldetik. Eta, buruan datu emaitza asko ditugu, baina zerbait azpimarratu bagenu edo zeren bila joan beharko genuke errealitate soziolinguistiko honetan, ahoz aritzeko testuinguruak sortzera. Bai, irakaslearen ardura, bai, testuinguru hauetan irakaslearen ardura ere bada, testuinguruak sortzea, momentuak sortzea ikasleak ahoz aritzeko eta hori bermatzea. Zertarako ikasleek batetik dakitena, bai, dakiten hori erakus dezaten, eta bestetik transferentziak ahalbidetu daitezen ikasleen artean eta ikasitakoan artean. Gogoratu, testuinguruetako ikasleak ez daukala aukerarik euskaraz aritzeko normalean. Egunerokotasun agian entzun egingo du, eskolatik kanpo, segurunik, kasu askotan ez. Beraz, aukera bakarra eskolan dauka. Horregatik, testuinguruetako irakasleak indar berezia egin behar du, esan bezala testuinguru horiek eskaintzen. Horrek, hori bermatzeak ikasle hauei arnasa emango die, bai? Arnasa.
Eta testuinguru honek behar dute izan ikerketak erakutsi digunaren arabera, besteak beste, egoera edo testuinguru hurbilak, bai, gertukoak. Benetako komunikatzeko beharra senditu behar dute. Ikasle horiek senditu behar dute ni hitz egiten ari naiz eta entzuten ari dute. Baten batek entzuten ari dit, entzule bat daukat. Horrek gainera asko gozarazten die, orduan gozamena ere oso garrantzitsua da eta era horretan atxikimendu hori lortzea. Formatu laburrak, bai? Formatu egokituak behar ditugu testuinguru hauetan. Bestela zailtasun konplexuei bihurtu daitezke, monozo sakonduko, baina ondo horretara formatu laburrak, eta garrantzitsua azkenekoa hizkuntza estrategien beharra. Hau da, ikasle batek hitz bat ez dakienean, edo ulertzen ez duenean, saiestu behar dugu isilik geratzea, bai? Eta hori gertatzen da. Ikasle batek ez dakienean, zerbait esaten hitzen bat, estrategiak behar ditu, nola esan, nola komunikatu, bai, beste modu batera. Testuinguru hauetan, bereziki, hizkuntza estrategien behar hori identifikatu dugu, eta justu lehenengo mailetan, 5-6 urteko ikaslekin, metodologia ipar horretara mugitu dugu, estrategia horiek ari gara zehazten irakasleak baliatu ahal izateko. Eta, amaitze aldera, pasako gara ondorio orokor batzuk eta gogota txiki bat egitera. Argi dagoena da, ikaste eredua bera, kasu honetan D eredua, ezin duela irizpide bakarra izan ahozkoa lantzeko. Testuinguru soziolinguistikoak eragina handia dauka, ikusi dugun bezala, maila praktikoa, baina baita ere egunerokotasun hartu beharreko erabakietan. Zein lehentasun daukan ere ikastetxeak, zer realidad daukat? Eta nire gelan, egunerokotasunean, ahozkoari begira, nun jarri behar dut iparra, zein metodologia komeni zait baliatzea. Esaterako, Azpeiten eta Zumaian, aspaldi hasi genuen eskolan, itanoa lantzeko egitasmo bat, itanoa lantzeko egitasmo bat, LH 5. mailan hasita eta DH Laura bitartez. Honekin erakutsi nahi dizuena da, esparru asko daudela eragiteko ahozkoan, eta testuinguru soziolinguistiko bakoitzak bere lehentasunak markatu behar dituela. Baina, bai bakiguna da guztietan eragin beharra daukagula, testuinguru guztietan, lehentasunak lehentasun. Beste modu batera esateko, hizkuntza betaurrekoak jarri behar ditugu, errealitate guztietan. Ahozkoan eragingo duten hizkuntza betaurrekoak, irakasle askotan hori izaten diet, zuek beti hizkuntza betarroak eraman behar dituzue poltsikoan. Gero, errealitate soziolinguistikoan arabera, graduazioa aldatu egingo dugu, baina beti hizkuntza betarrokoak. Bermatu egin behar dugu, ziurtatu egin behar dugu, ikaslek astez-aste, ahoz garapen bat izaten ari direla, eta hori gure esku dago neurri handi batean. Eta horretarako, sistematizazioa, ahozkoaren lanketaren sistematizazioa ezinbestekoa da. Prestakuntza jarraituen alde egiten dugu, arnas luzeko prestakuntzen alde, eta ahozkoan ezin dugu piragoan joan, bakarrik, euskara hizkuntza gutxitua daukagu, eta gainera eskolan bereziki idatziak oraindik ere indarra handia dauka. Ahozkoan arraunean joan behar dugu, guztiok elkarrekin. Guztiok elkarrekin indarra eginez. Amaitzeko, ahozkoaren lanketak berak dituen erronka batzuk aipatu ditugu, eta orain, pandemia tarteko, gogoeta txiki bat, aurreko urtean, hau badakigu, martxoan aurrez aurreko jarduerak eten zirela, oso momentu gogorra izan zela, ikasle asko euskarazko inolako input gabe geratu ziren, inolako inputik gabe. Eta ondoren, ez ditugu datu zehatzak, ez dugu horren inguruko ikerketarekin, baina hezkuntza munduarekin harremanetan jarraitu dugu, eta badakigu saiakera handiak egin direla eta jarraitzen dugula egiten, ez da, irakasle, guraso, berritzegune, ikasen aldetik ere bai. Guk esaterako, martxan genituen programa batzuk, egokitu behar izan genituen baitaren noski, saioak hasi zen online ematen, irakasle eta ikasleen artean, saioak online, hortaz, saio online horietarako, elkarrekintza momentuak diseinatu behar izan genituen, hau da, ziurtatu online ere ahozkoa ematen dela eta ahozkoa kudeatzen dugula.
Eta amaitzeko nahiko nuke, mezu positibo batekin bukatu, zertaz hartu garen, ez dakit pandemia honek horretan lagundu digun edo bai, baino nik uste dut baietz, ohartarazten edo. Azken aldean ikastetxe askotan jasotzen dudan, edo jaso dudan mezua da, zenbat ahozko momentu kendu izkigun pandemia. Ezin genuen ahoz ezer egin eta zenbat ahozko momentu kendu izkigun, eta hala da. Nik horien buelta emango diot horri. Zenbat momentu kendu izkigun baino, ohartarazi digu zenbat aukera, zenbat eta zenbat momentu ditugun gela barruan, ahoz aritzeko, ahozkoa lantzeko, ahozkoa kudeatzeko, ahozkoarekin gozatzeko. Bai? Eta etako aukera asko eskolak berak ematen ditu. Zein garrantzitsua den horretarako, ahoz jarruteko aukerak eskaintzea, eta lehen esan dugun bezala, ikasle dakiten hori ateratzea. Bai? Euskararen sozializazioan laguntzeko ere bai, noski. Eta orain galdera nik daukat, ez? Esan bezala mezu positibo hori azpimarratu nahi nuen, pandemiak kendu baino ohartarazi digu zenbat eta zenbat aukera ditugun, eta horren esan bezala nik galdera badaukat. Eta orain, eskolara itzuli garela, zenbat aukera sortzen ditut ahoz aritzeko. Nire gaurko jarduna kontuan hartuko banu, irakasle bezala ikastetxe mailan zenbat momentu eskaini ditut ahozkorako eta nola ustiatu ditut momentu horiek. Galdera honekin bukatuko dut. Mila esker. Hau hartzen dut, oin bai gauzelako emititzen, hau ere entzuteko etxetik. Galderaren bat, iradokizunen bat, zeo zerramen komentatzeko, Olatzi galdetzeko, eskerrik asko Olatz, lako aurkezpen txukuna. Txatian ere badakagu, baina, 74 lagun zeuden, jauzi aurretik. Gure YouTubeko kanalian oino 30 gora bai, baina, erdixa bidian gelitzu jakuz. Orduan, ez dakitxe malen, txatian, ez. Amen, zeo zer? Nik uste dute hausnartzeko eta pentsatzeko gauza asko bai gelitzu zaizkigula eta gerora ebe etorreko zaizkigula galderak. Eskerrik asko Olatz. Honekin jarraitzen dut. Urrengo islarixa, ordu erdiko atzerapenak ingoiaz, eta aprobetxauko dut oinin pastxo hau ere bai, amendik ordularen era zibiazan saioko islarixa indiokan ez dala heldu, baina jolastordu, esan biena, berriro. Atxeden aldixan osteko islari batzuk bai da kausamen, orduan izan daiteke ordena pixkate aldatzea. Jarraian, eskola esparrua pixkat alde batera laga, eta mundu digitalera egingo dugu jauzi, batez ere Twitter inguru horretara, eta aztertuko duguna izango da, urte ezberdin honetan, bereziki Twitterren, euskaldunok zertan aritu garan, zertaz aritu garan, zerk kezkatu gaitxu egun eta nola indogun berba horri buruz. Horretarako Joseba Fernández de Landa aukiko gurekin, EHUko hitz zentroko ikerlarixa.
Vale, bueno, mila esker gonbidatzagatik hemen parte hartzera. Eta, bueno, nire izena Joseba da, eta aurkeztuko dudan gaia, Twitterreko euskal komunitatearen eduki azterketa pandemia. Vale, esan bezala, aurkeztuko dudan gaia, Twitterreko euskal komunitatearen eduki azterketa pandemia garaian, nolabait sare sozialek, esparru sozial berri bat sortu dute, harremantzeko modu berriak sortu dira, eta honekin batea ere ikerketako esparru berriak sortu zaizkigu. Pandemiak harremantzeko modu berria areagotu du, eta gizarte ikerkuntzarako datu kantitate erraldoiak eman dizkigu. Eta, aipatzeko ere, euskal komunitatea, naiz eta mundu mailan komunitate txikia den, kriston datu pila daude sare sozial honetan. Aurretik, beste ikerketa mota batzuk egin genitune bai Twitterren, nolait gazte eta helduen harremanak ikertu genituen, eta horretarako, ikuste zuenez, 6 milioi txio lortu ziren, 2018 urtean, datu kantitate nahiko handia da. Eta txio hauekin egin genuen izan zen, 8.000 euskal erabiltzaile genituen, eta hauek heldu eta gaizte artean beriz egin dituen, ikasketa automatikoko teknika ezberdinak erabiliz. Beraien idazteko estiloa kontutan hartuta, nolabait banatu genituen gazte eta heldu artean. Nolabait ikerketa horren ondorioak izan zian, komunitate ezberdinak altzialatera retweetetan oinarrituta, eta nolabait, helduek edo harremantze ziela politika eta aktualitate komunitatetan. Ez dakite ikusi daiteke, baina hori eskera bertzalea, albiste edo aktualitateak, euskara, musika eta gure esku dago, euskal txiolari, hori helduena. Eta gero, bestalde gazteak, nolabait politika eta aktualitate gaietan baina horretaz aparte kirola eta musika oso presenteak beraien sare sozialetan ibiltzeko moduan edo. Hori aurrekarietan, eta orain berrizonea etorrita, oraingo asmoa izan da, ez horren beste harremanetan zentratza, bizik eta edukietan. Eta eduki horietan pandemiaren eragina edo aztertzea. Eta kasu honetan, aurreko kasuan, birtsioak edo erabili genituen, orain zuzenean testu brutua edo erabiliko dugu. Honekin asmoa izan da, euskal komunitatea aztertzeaz gain, nolait ikerketa teknika berriak frogatzea, eta horretako bi metodologia edo bat kuantitatiboa izango litzatekena, terminoen maiztasunean asaldaketa egon diren, pandemiak ze termino bultzatu dituen gehiago eta zeintzuk utzi dituen horren beste erabili gabe, eta gero kualitatiba gehien erabiltzen ari diren termino horiek nola aldatu diren edo esan nahiren arabera. Eta horrekin batera ere hizkuntza gutxituentzako edo ikerketa teknika baliagarriak sortzea. Lan honetarako metodologia nolabait erabiltzaileak identifikatu dira, testua deskargatu da Twitterretik eta datu hauek denboraren arabera antolatu ditugu. Gero, terminoak nola moldatzen jundiren ikusteko, ze termino izan diren gehien erabiltzen direnak, zeintzuk gutxiago, eta gero gehien erabili diren hauetan, nolabait metodo kualitatibaren bitartez, esanahia edo, esanahien aldaketa edo topatzea. Datu bilketarako, 2019-2021 urte arteko bilketa eginda eta 8 milioi txio lortu dira, 10.000 euskal erabiltzailerenak. Behin txio hauek lortuta, 5 momentu ezberdinetan banatu ditugu, nolabait tendentzia hori ikusi ahal izateko, 0. momentua edo 2000. urte aurrekoa izango litzateke, nolabait 2019 iraia, 2019 abenduaren 31 arte. Gero, konfinamendu 2020tik konfinamendu aurreko garaia lehenengo momentuan, 2. momentuan nolabait zentroan edo kokatuko genuken momentua konfinamendua bera,
hirugarren momentua, konfinamendua amaitu zenetik nolabait bigarren alarma egoerara arte edo, normalitate berria edo ditugu hau. Eta azkeneko momentua, laugarrena, bigarren alarma egoeratik, aurtengo urtarria bukaerara arte. Hemen ikusi dezakezue, txioak eta birtxioen testuak erabili dela, eta volumena nahiko handia dela. Nolabait testuetan edo edukietan ze aldaketa edo eman diren ikusteko, nolabait terminoen maiztasunean aldakortasunak nahi genituen ikertu edo. Eta honetarako, termino guztiak, termino bakoitzeko, momentu bakoitzean, zenbat aipatua izan den edo kalkulatu da. Hemen adibide hauetan ikusi daiteke, adibidez autobusa, 0. momentuan nahiko aipatua izan zela, eta nolabait beranzko joera badaka, baina piko batzuk ikusten dira hor. Eta benetan joera beranzkorra edo goranzkorra den ikusteko aplikatzen dugu erregresio lineala. Ikusten duzuen formula hori, erregresio lineala honek egiten duen bakarra da, pikoen edo bataz besteko hori atera, eta joera kalkulatu beranzkoa edo goranzkoa den. Hau erabili dugu nolabait gure korpusean agertzen diren termino guztiak, milioika termino dauzkagu, eta horietako bakoitzeko malda hau kalkulatu dugu. Eta guztiak ordenatu egin ditugu. Ikuste zu hemen, hauek emojiak izan dira, eta emojiak ere kontatu ditugu. Beranzko joera da gutxiago hitz egin dela, eta goranzko joera gehiago, erabilia izan dela termino hori. Hemen ikusi daiteke gutxien erabiliak izan diren terminoak, edo beranzko joera handiena izan dutenak, eskubiko zutabean, eta eskerreko zutabean gehien edo joera handiena edo izan dutenak. Joera handiena izan dutenen artean, esan dezakezue, hau denok badakigu, edo ez dugu ezer berria esango. Egia dela, adibidez, daudela gauza batzuk, osasun, online, zaindu, ostalaritza, maskara olako gauzatxoak nolabait igual ez genitunak imaginatzen, baina horreipatuak izan direna. Baina hemen nik uste garrantzitsuena izan dela bigarren zutabe hau edo ze termino ez diren horren beste erabilido zeintzuk jundiren ahazten edo alboratzen. Eta horien artean aipagarrienak edo niretzat dira adibidez hor batzuk politikarekin erlazionatuta, greba, feminista, altsasu, pentsio, emakume, Katalunia, eta nolabait ere ekitaldi publikoekin edo nolabait nik ere erlazionatzen dut protestarekin edo erlazionatua manifestazio, elkartasun, hitzaldi, antolatu, jardunaldi, greba, eta nolabait ikusi da plano ideologikoan indartsuak ziren terminoiek edo aspiratuta edo izkutuago edo geratu direla. Eta toki hori topatu dutela pandemiarekin erlazionatutako beste hitz horiek. Metodo kualitatiboari begira, aurrekoa kuantitatiboa zen, hau kualitatiboa, terminoen esan nahietan, terminoak nola aldatu egin diren ikusi nahi da, esan nahien arabera. Horretarako, erabiltzen dugu Word-ek teknika dela. Hitzeak proiektatzen ditugu vektore espazio batetara, eta vektore espazio hau nolabait sortzeko edo, hitzen testu inguruak erabiltzen ditugu. Hau da, gu COVID hitza egenun ezagutzen lehen, baino COVID hitza sortu zuen zientzialari batek edo, eta gero kasetariek notizietan COVID hitza sartu dute testu inguru batez lagunduta. Eta gu horren kapazak gara COVID hitz horren esan nahia ulertzen edo, baina eta berriz aipatua izan delako testu inguruarekin. Teknika honek, Word-ek teknikak berdina egiten du, vektore espazioan sartzen ditu hitzak eta beraien testu inguruaren arabera ordenatzen ditu. Orduan, hemen ikusi daiteke, vektore espazio bat egin dugu momentu bakoitzerako, nolabait esan nahia aldatzen doalako vektore espazioaren
arabera. Eta bost momentu hauekin, bost vektore espazio ezberdin sortu dira, eta gero konparatu egin dira bata bestarekin. Hemen daukagu COVID hitzak 3. momentuan ze beste hitz vektore dauzkan aldamenean, eta nolabait honek lagunduko digu COVID-aren esan nahi dugu ulertzen. Hori ikusi daiteke, bagola edapena, pandemia, sintomak, osakidetza, gaitza, kasuak, ez dakiz gehiago agerraldiak, datu, eta nolabait horrek laguntzen digu ulertzen, COVID gaitz bat dela. Honek hau bera erabili dugu, beste hitzen esan nahi edo topatzeko. Bi hitz ekarri izkizuet hemen, adibidezela, kasu eta maskara edo dakan emojia, eta hemen ikusi daiteke hemen ikustena, goratzen duzue, konfinamentu garaia zela puntu gara momentu hori. Eta ikustena nola bai, kasu hitzak adibidez, lehenengo bi momentuetan, gertaera eta denborarekin edo ikusi daukala, baina bigarren momentutik aurrera pandemiarekin guztiz erlazionatuta geratzen da. Eta, berdina pasatzen da, maskararekin, kasu honetan, ingurumenen kutsadurarekin edo erlazionatuta zegoen emogia, eta bukaeran, bigarren konfinamentutik aurrera pandemiarekin honekin guztiarekin ze ondorio atea ditugun? Nolabait gai politiko orokorretan edo aldaketa bat egon dela, eta nolabait lehen garrantzia zeukaten kontzeptuek utzi dute eta zentratu egin gara adibidez, egunerokotasuneko ekintzen gaineko arautzearekin, edo maskara erabiltzea, ostalaritza nola ibili behar garen, mugimenduak eta hori guztia. Eta azkenik ere, hitzen esan nahian ere, ikusi eginda aldakortasunak eman direla, eta honek laguntzen digu ulertzen, nolait pandemiaren eragina oso fuerta izan dela. Hitzak aldatzera arte edo eragin duelako. Eta hau da dena. Barri hartuko tau, moten datotiko aurkezle bat ero alako zesar. Ez dakitz, Josebandako Twitterren gainean galderaren bat. Bale, bizen bitxartian igual olatzi egindako galdera botako digu malenek, amendik, handa osenak ere entzuteko, eta gero olatzi pasa. Bale, Irati Arratibel Seberiok esaten dau. Zer gertatzen da gela berean askotariko D ereduak elkartzen direnean? Batetik hori. Erantzun hori nahi baduzu eta gero esango zut. Bai, nik uste dut hori errealitate bat dela, kasu askotan gertatzen dela, eta, hori kontziente izan da uste dut, importantea dela ikastetxe bezala erabakiak hartzea. Ikastetxe guztietan ez dira erabaki berdinak hartzen, gu prestakuntzan ibiltzen garenean, izaten dira aukera diferenteak, adiez, ahozkoaren ikuspegitik ari naiz, HH-tik, eta guk ere, hainbat artikulu irakurrita, eta bar, horien aztete azalduko, baina guk ere, ahozkoan ikuspegitik egiten du gorren alde, txikitxetatik oso bereizita baldin badaude euskara maila hori, importanta da bakoitzak eman dezakena horri ere egokitzea, ez? Eta hortaz, ahozkoan ikuspegia ere,
modu diferentetan lantzea edo zenbait kasutan taldekatze diferenteak egitea, esan bezala, bakoitzak dituelako bere gaitasunak edo bere ezagutzak hartzen duelako etxetik, eta hainbat ikastetxetan horren aldeko apustua egin da. Txiki-txikitatik, momentu konkretu batzutan, ez etengabe, ahozkoaren lanketa modu diferentean, helburu diferentekin lantzea talde ezberdinetan. Bigarren badago, ez da? Bai. Itxain, Vale, gero komentatzen dago, ia segertatzen den ikasleen eremu soziolinguistikoak diferentiak diranean. Eta 3-4 maila ezberdin daudenean gelan, indarra non jarri beharko luke irakasleak? Berri ringotzut galdera, bai. Esaten dago, segertatzen da ikasleen eremu soziolinguistikoak ezberdinak direnean, 3-4 maila ezberdin daudenean gelan segertatzen da. Indarra non jarri beharko luke irakasleak? Nik uste dut hori galdera batera erantzuteko oso zaila dela ezinezkoa, testuingura hobeto ezagutu beharko genuke, gainera erantzun bakar bat. Nik bai uste dut importantea lehen esan duan bezala, pirauan ez, bakarka ez, ahozkoan joan behar dugu arraunean, eta horretarako ikastetxetik ere, zuzendaritzatik hartu behar dira erabaki batzuk, erabaki metodologikoak, erabakiak antolaketari begira, erabakiak materialari begira, eta askotan prestakuntzarekin batera lagundu, ezta. Hori da pixka bat nik gomendatuko nukela modu orokorrean. Hala ere esan nahi dut, nik uste dut lehenengo pausoia emana duela, ezta. Lehen esan dituan hizkuntza betaurrekoia jantzita ditu, kontziente da, orain tokatzen dena da, ikustea bakoitzari ze ikasle bakoitzari ze erronka linguistiko jarriko dizkiogun esaterako, ez? Eta prestakuntzan adiez horrelako kasuak daudenean, ahozkoaren sistematizazio hori modu diferentean garatzen dugu talde bakoitzarekin. Erronka linguistikoak, beste abiadura bat daukate ikasle batzuekin edo besteekin. Galera hau baina... Bai, igual bai. Jo naiz puruak, esaten dago egunon, nola definitzen duzu euskal erabiltzailea? Bai. Vale, galdera ona, berez euskeraz sarean aritzen diren edo erabiltzaile definitzen ditugola. Eta hori. Bale, eskerrik asko Joseba, eskerrik asko galderak bota dituzu honoi bebai. Bueno, eta jarraian, mundu digitalakin, ero arlo digitalarekin jarraitzuko dugu, baina batez ere komunikabidietan zentrauko gara. Kasu honetan, aztertzia ero begiratzia nahi duguna da, bereziki urte honetan zer nolako ibilbidea eukideben euskarazko komunikabideek, libe mimentza eukiko dugu, horren gainean berba itxoko, bera euskal edabideen behategiko koordinatzailea da, eta beste gai batzuen artean, Instagram, Netflix, WhatsApp, eta gu hor euskaldunon nun gauden, nun gelditzen garan ere, aztertuko dau. Bide batez, aprobetxauko dut esateko, liberen hitzaldixan ostian, atsedenalditxo bat egingo dugula, kalera urten aurretik, argazkixa etarako dugula, taldeko argazkixa
taldeko argazkisa egingo dugula eskilaretan. Orduan, irtengo gara danok alkarrekin, oza, ez oso pegaguta, baina alkarrekin. Eskilaretan etarako dugu argazkisa, eta gero, hemen plaza, Eibar Tarrasari, badakizue tabernaketan nun da ozen, eta, launaka, kafetxua ero nahi duzuena, hartzeko aukera aukiko dugu. Amendik entzun jatzu hemen ondo entzuteko, eta hau da kamerara doiana. Hau da, hitz egin behar dut bientzako. Bietara. Vale. Hitz egin behar dut bientzako, hitz egin behar dut eurentzako. Eta proiektatzen dugu. Ados, eingo dugu malabarea, apur bat mundu digitalaren mosaikoa eta hitz egitera etorri nazelako. Euskarazko komunikabideen itsasgora eta itsasbera sindemikoak, deitu netzan nire hitzaldi honi. Gero pentsatu dut agian titulo pomposo egia zela, edo honen atzean ia edo zerkabitu aldala, baina saiatuko gara kontatu nahi dodana tajuz ekartzen. Irudian itsaso bat agertzen da, itsasoak simbologia ezberdin asko ditu, Euskal Unibertsoan ere itsasoak eta urak handi izan dira, ez da, denak gris eta ilun egon arren itsasoak erronkaz beteta eta oztopoz inguratuta egonda ere balio izan dute Itakara bidaiatzeko. Kontua da, euskarazko komunikabideok non ote gauden, ez da. Itsasoa ekarri dut baita, obsesio pertsonal bati lotuta, pandemia garai hauetan eta mugitu ezin garenean, tamales edo zorionez ni ez nazelako itsasoan bizi, eta itsasoa faltan botatzen dugu asko. Eta euskarazko komunikabideentan ere badaukagu zer faltan bota. Orduan hau esan da, eta hasieratik hasteko asmoz, itsasgora eta itsasbera sindemikoak definitzea edo behintzat horri emandako zentzua aipatzea komenigarria dela uste dut. Izan be, ezagutuko duzue sindemia kontzeptua, baina euskaltzaindiara baldin bagoaz, euskaltzaindiako hiztegira, euskaltzaindiak ez daki zer den sindemia, oraindik ere. Jartzen dugu sindemia eta aipatzen ditu sinergia, sinfonia, sinonimia, simpatia, bai, hitz politak, sin hasten dira, baina ez da sindemia. Orduan, Eluiarren begiratuta, Eluiarren agertzen da sindemia, baina dakigun bakarra da sindemia izen bat dela. Izena eta beste ezer gehiago ez. Zorionez eta aitortza bat merezi dau euskarazko komunikazioan Eluiarrek, azken urte honetan egindako zientzia divulgazio lan zoragarriagatik, zorionez badaukagu sindemia euskaraz definitua. Ana Galarraga kontatu zigun, 2008ko urriaren 20an, zer dan sindemia, The Lancet aldizkariak aipatu eta lasterrera, euskaraz eta minutu eta erdi pasako bideo pildora batean. Bada komunikatzeko beste modu bat, ikusentzunezkoan oinarritua dena, eta hiztegi arruntetatik harago jotzen duena. Zergaitik ekarri do sindemia, ezagutzen dezuen bezala, pandemia bat delako, planetaren gehiengoa hartzen dauen izurri bat, baina sindemia bat dalako izurrien sinergia bat, izurrien bateratze bat, leku eta espazio berean eta tempus berean, aldi berean ematen diranak, ezta? Eta beraiek elkar eraginda ondorioak areagotzen dituztenak. Zer gertatzen da izurria, gaixotasuna, COVID-a, koronavirusa ekartzen baldin badugu komunikabidetara, ekartzen baldin badugu komunikaziora. Pandemiak eta sindemiak hemen ere ezagunak ditugu. Ezagunak ditugu komunikazioan izurri ezberdinak, eta batzuk aipatuko ditut gaur. Ez dira bakarrak, gehiago dagoz, hautaketa bat egin dut, hautaketa oro bezala izan oinarri zientifiko batzuk badituena, baina subjetiboa dena, erabat, baina uste dut ilustratiboa ere izango dena. Komunikabideen munduan bada gertaera bat, dena hankaz gora jartzera etorri izana, eta da digitalizazioa. Digitalizazioak hankaz gora jarri zituen, ditu eta jarriko ditu,
Bai, ekoizpen bitartekoak, nola egiten den komunikazioa bera, hasi mikrofono, idazmakina, ordenagailu, konektatutako telefono edo smartphone bidezko zuzeneko eta araino, eta baita ere kontsumitzeko ohiturak, ezta? Eta hau lotuta doa beste kontzeptu bati, konbergentzia mediatikoaren kontzeptuari. Konbergentzia mediatikoak definitzen duena da, hainbat euskarri edo mintzaira ezberdin bateratzen dirala, ezta? Iraganean, pandemia baino dexente aurretik, ondo definituta edo bereizita zeuden euskarri ezberdinak. Geneuzkan paperezko komunikabideak, geneuzkan irratiak, geneuzkan telebistak, aldizkariak, eta gero hasi zan agertzen internet. Baina bakoitza, kutxa estanko bat zan eta elkar lotu gabe zegoen, ezta? Konbergentzia mediatikoak dakarrena da, euskarri hauek bateratzea, plataformak eta mintzairak hibridatzea eta ez kombinazio berdinekin, baina bakoitzaren osagaiak ezberdin kombinatuta, nolabaiteko produktu tipologia berri bat ekartzea, ezta? Eta gaur egun aurkitu alditugu komunikabideak edo komunikazioa egiteko moduak, oinarritzen diranak testuan, baina jaten dutenak asko ikusentzunezkotik, podcastak zabaltzen dituztenak, eta abar. Orduan, komunikabideen erauntzi honetan eta aldaketa mundialetan badaukagu digitalizazioa, daukagu konbergentzia mediatikoa, eta hirugarren osagai bezala agertzen da kultura parte hartzailea. Kultura parte hartzaileak ezagutzen dugun bezala gauza asko aldatu ditu. Gaur hemen gertatzen ari dena ere horren parte da. Aretoan gaude fizikoki 20 bat lagun, baina etxetik konektatuta daude beste hainbeste eta gehiago, eta parte hartzea kanalizatzen da, bai bertan eta baita online ere. Gainera, esango nuke horrelako hitzaldi eta zuzenekoetan gertatzen ari dela fenomeno bat, batzuetan bertan daudenak isildu egiten dira, ez dute galderarik egiten, eta kalean, etxean, bulegoan daudenak online botatzen dituzte beraien pantailen atzetik, aurpegia jarri beharrik gabe, edo ez dakit zein dan faktore psikosoziala beraien galdera. Orduan, kultura parte hartzailean bizi gara. Kultura parte hartzaile honek ez du hori soilik esan nahi du baita ere komunikabideen egiteko modua eraldatzen dela, herritarrak kontuan hartu dirala, kasu batzutan gehiago edo gutxiago hartzen diran arren, eta herritarrek parte hartzeko bide berriak daudela errazagoak diranak. Inoiz baino errazagoa da montatzea kontsulta vinkulante bat. Eta egunen baten iritsiko gara, gaur egun oraindik ere zientzia fikzioa ematen dau, adibidez, iragane asteburuko Durangoko galdeketaren irudiak ikusterakoan ikusten dugu ohiko bosketa bat, ezta, boskalekuekin, paperak, ilarak, eta niko handi pentsatzen dut benetan, 2021, digitalizazioa horren zabaldua, tresnak horren beste, ez dugu garatuko hau egiteko beste modu bat. Zientzia fikzioa izango da oraindik ere kultura parte hartzaileari kanalizazio digital bat ematea? Bueno, momentuz, bai. Kultura parte hartzaile horren zati bat hartu dugu, baina beste zati batean ibilbide handia daukagu egiteko, ezta? Badago beste faktore bat, eta da krisia. Hasieran jarri naban, oain konturatu naiz, apurua distortzionatu dago irudia, ezta? Baina, bueno. Nik ondo ikusten dut. Hasieran jarri naban krisi ekonomikoa bakarrik. Eta gero gehitu dizkiot beste kapa batzuk. Krisi ekonomikoak zer esan handia eukin dau denon bizitzetan, baina zer esan handia eukin dau komunikabideen sektorean. 2008ko krak hori eta gero, kasetarien sektorea izan zen, langabezia tasa handienak bizi izan zituen sektoretako bat, besteak beste. Komunikazioan eta komunikabidetan aurretik sektoren aldaketa asko, azeleratu egin zialako, esplosionatu egin zutelako garaiaretan, eta krisi ekonomiko horrek ekarri zituelako aldaketa ugari. Bai, lan pertsonal antolatzerakoan eta baita komunikazioa bera egiterakoan ere. Baina horri, gehitzen jakoz, zeharka eta zuzenean ere garrantzitsuak diren beste krisi batzuk eta gertatzen ari diranak. Denbora berean eta mundu mailan baita ere. Krisi ekologikoa, krisi soziala, eta
honek ere eragiten die komunikabideei, zergatik eta eragiten detze horiekin bizi direlako, kontekstu horretan daudelako, batzuetan ekoizpen bitartekoi lotuta dagoelako, krisi ekologikoa besteak beste, edo klimatikoa, eta gizarte aldaketak beraiek ere, gizarte aldaketa hoiek behatzea eta hoiek integratuta lan egitea garrantzitsua delako. Bai, komunikabideak sortzerakoan eta baita komunikabideek sortzen duten hori jendarteratzeko orduan. Jakin behar dugu, ze publiko daukagun aurrean, ze ideia, ze mugimendu, ze kezka, ze ardurekin bizidan aurreko entzule hori. Eta azken elementua ekarri dudana, 5 petaloko lore honetara, da negozio eredua. Negozio eredua da komunikabideen, ez dugu esango giltza, ze inork ez du asmatu, zein dan giltza, desblokeatzekoa, baina bai da buruko mina handienetako bat. Aldaketa handiak eman dira, digitalizazioa, konvergentzia, kultura partartzaileak, krisiak, eta honek danak ekartzen dau, orain arte ezaguna zen negozio eredua, gaur egun jada ez dela funtzionala. Baina ez soilik orain arte ezaguna zen negozio eredua ez dela sustengagarria, ez da sustengagarria, ez da orain arte egiten zen komunikatzeko modua. Baina xoxak iristen dianean atera, xoxekin jartzen gara aktibo, ez da, eta pentsatzen dugu zenbakiek ez badute ematen, zer egingo dugu zenbakiek eman dezaten. Dena batera egin behar da, zenbakiek eman behar dute, baina proiektuak eman behar dau. Eta hau da, abia puntuan aipatu dudan sindemiaren ideia, ez da, sindemia bat bizi dugu komunikabideetan eta komunikazioan. Bizi izan, koronavirusaren krisi honek estanda egin aurretik, eta gertatu dena da, koronavirusaren urte honek arrakala ikaragarri zulatu dauela berantza, eta azeleratu eta disparatu ditu elementu zenbait. Hau, sindemiari dagokion argazkia da, esan dugu, bai pandemia eta bai sindemia, diala gauza batzuk, herrialde, ere mundu mailan zabaltzen diranak aldi berean. Baina eske hemen, gainera, euskarazko komunikabideetan eta euskarazko komunikazioan daukagu beste elementu bat, eta da euskara. Eta euskara hizkuntza gutxiagotua den heinean, eta egoera diglosiko batean bizi den heinean, bada beste elementu bat oso garrantzitsua, bizi dugun itsasgora eta itsasbera hauetan kokatzeko, nabigatzeko eta galduta sentitzetik itakarantz joateko, balio baldin badu. Baina ziurrenik itaka berriak asmatu beharko ditugu bidean. Eta zentzu horretan, egin nahiko nuke errepaso txiki bat. Hainbat datu botako ditut, zenbakiak berez ez dira horren garrantzitsuak, baina bai ekarri nahi izan dodaz datu hauek, gero botako dudan ideia batzuen oinarriak jartzeko. Orduan, zein da testu ingurua? Bizi dugun testu ingurua da gaur eguneko ekosistema mediatikoa. Eta ekosistema mediatiko horretan gauza asko gertatzen dira. Eta gertatzen den gauzetako bat, grafikoki ikusita da, irudian daukagun hau. Minutu ero interneten gertatzen diren gauzak. Minutu ero, 60 segunduro, edo 60 segundutan datuek diote, 350.000 story sortzen direla Instagramen, 157.000 argazki partekatzen direla Facebooken, 500 ordu bideo igotzen direla YouTubera, 52 milioi mezu bidaltzen direla WhatsApp bidez, Zoom bidez konektatzen dela 200.000 pertsona, eta Netflix bidez ikusten direla 404.000 bideo ordu streamingez. Bale, mundu osoan, hau da pastel osoa, eta ez da osoa ere, ze datu hauek beraien falta edo izango dute. Baina, hau da minutu ero gertatzen dena interneten, eta itsaso honetan kokatzea dagokigu guri ere. Euskarazko komunikabideoi, euskarazko komunikazioari, eta euskaldunoi oroar. Euskal herritar oro ere, input eta inpaktu mediatiko hauekin guztiekin bizigarelako inguratuta eta lotuta baita ere. Orduan, 4 aipu ekarri ditut, eta lehenengoak hau dio, aurtengoa, 2020ari eginez erreferentzia edo igaro den urteari,
osoki digitala izango den etorkizun baterako transformaziorako azelerazio urtea izan dela. Evidentea eman leike esaldi honek, baina honen kontzientzia hartzea bere biziko garrantzia daukan kontu bat da. Azelerazio urtea izan baldin bada osoki digitala izango den etorkizun batera, pentsatu beharko dugu osoki digitala izango den etorkizun horretan, non kokatu nahi dugun. Ze elementu egongo diran, zeintzuk izango diran plataformak, euskarriak, gure erabilerak eta abar. Hau Digital News Reporten txosten bat da, nazioartean kazetaritza azterketak eta komunikazio azterketak egiten dituen erresuma batuko institutu bat da, eta bertan 2 titular eta 4 joera arrantzatu dodaz, gaur ona ekartzeko. Lehenengo titularrak dio, azken urte honetan, albisteen kontsumoak gora egin duela mundu osoan, koronavirusaren krisiaren eskutik, eta telebista eta online edabideak hasi direla gehien. Eta hala da, ikusi ditugu komunikabideetako arduradunek audientzien pikoak igotzen, bikoizten, hirukoizten eta inoizko audientzia tasa altuenak eskuratzen. Hau da, inoiz baino jende gehiagorengana iritsi da komunikazioa. Zentzua daukan kontu bat da, estanda egin dauelako gure bizitzetan lehenbizikoz gertatzen zen gertaera honek hasiera baten ez genekienak zer kristozan eta galdera hori izan hasieran, ez da, zer arraio gertatzen ari da. Eta orduan, non eskuratuko dituzu erantzunak? Erantzunak eskuratuko dituzu, edo saiatuko zara eskuratzen komunikabideetan. Edo, ez soilik komunikabideetan. Zeia gauza batzuk, elementu batzuk, protagonista batzuk aldatzen hasi dira. Telebista ikusi izan asko, joerak esaten zutena baino gehiago, zuzeneko informatibo horietara konektatu zelako jendea, aitortuz fidagarritasun bat eta lehen iturrien informazioa bertan egongo zala, batez ere komunikabide publikoetan ikusi izan tendentzia hau, eta online komunikabideak igo ziren ikaragarri. Baina horrekin batera, sare sozialen erabilera hasi izan nabarmen, eta ez sare sozialen erabilera denbora pasarako, soilik. Sare sozialen erabilera baita informatzeko ere. Eta 4 joera horietan agertzen da desinformazioaren inguruko kezka zabal bat, jendartean, herritarrek esaten dute kezkatuta daudela, jasotzen duten desinformazioa dela eta hemen, hau nere iritzi guztiz pertsonala da, baina esango nuke euskarazko komunikabideok aukera bat daukagula. Gure desinformatzeko gaitasuna berdina da, baina gure desinformatzeko modua ezberdina da. Eta esango dugu kolektiboki eta sektorea erreparatuta, kalitatearen aldeko apustu handia egiten dela. Eta saiatzen dela iturria kontrastatzen eta kalitatezko informazioa ematen. Naiz eta hortik elementu batzuk badiren beste bide batzuk ere hartu izan dituztenak. Desinformazioan aipatzen den kontu bat da, jendeak eskatuta dagola, baina galdetzen jakenean, ea, ze euskarritan sentitzen duten desinformazio gehiago aurkitzen dutela, fake news edo albiste faltsu gehiago aurkitzen dituztela, esaten dutena da, gehien bat sare sozialetan sentitzen dutela dagola albiste faltsuen kantitatea, ez da? Ez horren beste albiste atarietan, ez horren beste WhatsApp edo mesularitza bidezko zerbitzuetan, eta ez horren beste bilatzaileetan. Kontzeptua nahasgarria da, kasu batzuetan eduki berdina batean edo bestean egon daitekelako. Baina bai da pertzepzio nagusia, jendeak uste du desinformazioa sare sozialetan dagoela. Naiz eta jendeak aitortzen duen sare sozialak asko kontsumitzenko ohitxura daukala. Bigarren joera da, urte honetan ikusi dana, ordainpeko albisteekiko hazkuntza nabarmena. Hau, zati baten albiste ona da. Negozio ereduaren erronkari lotuta, ezta? Jendea badago prest ordaintzeko, lehen baino gehiago. Hau bakunekin gertatzen den bezala da, ezta? Urrian galdetzen dezu ea jendea bakunatzeko prest dagoen, eta emaitza da bat. Galdetzen dezuke orain dela egun gutxi, eta emaitza da bestea. Ziurrenik gaur galdetu eskero, emaitza beste bat izango litzake. Orduan, noiz galdetzen den ere garrantzitsua da, eta horretaz badakigu. Baina,
joera bat erakusten dabe datuek, ez da puntuala hau esatea. Ordainpeko albistekiko askuntza nabarmena da. Gertatzen dena da, jendari galdetzen jakonean, zergaitik ordaintzen dozu, edo zeren truke ordaintzeko prest zagoz, hau da, zer dalata egingo zenduk arpidetza hori, aipatzen diran eragile nagusiak dirala marka baten babesa, eta edukiaren kalitatea. Orduan, komunikabideek bide hau jorratu nahi baldin badute edo horretan ari dira, ez da, gehienak baita ere gaur egun, behar dutena da funtzio sozial bat, bete jendearekin, herritarrekin konektatu eta beraien marka babestuko dauen jendea aurkitu. Marka horrek balore batzuk izango ditu lotuta. Balore horietan egongo da kalitatezko edukia, baina egongo dira beste balore batzuk ere. Orduan, joera hau gogoan hartzekoa da, eta honi lotuta hirugarren joerara pasatuko gara, gero eta gehiago direlako, naiz eta sare sozialak desinformazio iturri bezala aitortu, Facebook eta bestelako sare sozialak darabiltzatenak albisteak eta informazioa jasotzeko, edo hala aitortzen dutenak. Ikusten dugu, koloretan hemen ikusten da, proportzioa ezberdina dela, aldagai, adintartearen aldagaia behatzen baldin badugu. Hemen, naranja kolorez ikusten dugu, 35 urte azpiko jendea, kasu honetan grafiko honek erresumatuko herritarrak erreparatzen ditu, eta 35 urte azpiko herritarrak, herritarren 80%ek online komunikabidetara jotzen duela informazio bila, 60%ak sare sozialetara, 12% soilik doa inprimatutako edabidetara, eta 57% telebistara. Beraz, 35 urte azpiko eta hitz egiten ari gara. Sesarri askotan, aipatzen dugunean kontsumo ohitura berriak, jotzen dugu etengabe gazteengana. Pentsatuz zeta belaunaldia, edo hoiek baino gazteagoak, nerabeak dirala aldaketaren adierazle, isla eta hauengan jarri behar dela edukien eskaintza. Ez da horren gaztea publikoa. Badago, 35 urtetik bera eman den joera aldaketa bat. Orduan, publiko orokorrari galdetzerakoan, online kontsumitzen duenean, nola kontsumitzen duen informazioa, ageri dena da, zuzenean jotzen dutela edabideen atarietara, jarrita beraien komunikabidearen izena, edo sare sozialez kontsumitzen dutela, edo bilatzaile bidez. Horiek dira 3 iturri nagusiak. Hau da publiko orokorra. Gertatzen dena da, galdera berdina eginda, kasu honetan ez da erresuma batua, da Reutersek egiten dauen 40 herrialdetako azterketa. Hau galdetzerakoan, 18 eta 24 urte bitartekoei aldea leku bakarrean dago, eta aldea da 18 eta 24 urte bitartekoek adierazten dutela online informatzen diranean, sare sozial bidez informatzen direla gehienak. Ez dira joaten edabidea bilatzera, joaten dira sare sozialetara, eta sare sozialetan aurkitzen dutena kontsumitzen dute. Honek erronka bat dakar markari lotua. Publiko orokorrak marka bilatzen du, baina gazteak badatoz tendentzia apur bat aldatzen, eta hemen sartzen da ezagutzen dugun fenomenoa dela plataformena, eta plataformek badakarte hirugarren bitarteko bat, ez dena komunikabidea, ez dena zuzenean informatzen duen pertsona, eragilea edo elkartea, eta beraz bada intermediaro bat, bitartekari bat, ez da, erdian kokatzen dena, eta plataforma hauek dira monopolio handiak eta bizpahiruren eskuetan daudenak. Beraien lege, arau eta algoritmoen arabera dabiltzanak. Eta hor, euskara, ikusiko dugu non geratzen den. Baina, kontsumo ohiturak hauek dira. Jendea leku horietan ari da eta leku horietarantz doa. Hirugarren joera hau amaitzeko, anekdotikoa datu bat aipatzea nahiko neuke, eta da, hau, 2018tik informazio iturri bezala Instagram erabiltzen dutenak bikoiztu egin direla adin tarte guztietan. Pandemiari lotutako aldaketa bat da hau. Bazetorren indartsu Instagram sarea, baina pandemiak eragin dau Instagramen aparra bezalako igoera bat. Eta orduan, danok edo pentsatu aldugu Instagramen jendea informatzen da. Instagram irudiak, storiak, reelak, bai, jendeak horretarako ere erabiltzen dauela dio, edo horretarako erabili nahi dauela.
Zer egiten dabe komunikabideek plataforma handiek ekarri duten aldaketa honen aurrean? Saiatzen dira kontra egiteko konexio zuzenagoak bilatzen. Eta orduan saiatzen dira e-posta bidez, heltzen herritarren gana, newsletterrak eta horrelakoak ahalbidetuta, eta mugikor alertak erabiltzen. Eskerrik asko. Eta mugikor alertak erabiltzen konektatzeko. Saiatzen dira, lortzen duten edo ez, ikusten dugu mobile alerts, mugikor alertak eta agregatzaileak edo e-maila oso irismen gutxiko edo mugatuko euskarriak direla. Eta laugarren joera, Reuters Institutuaren txostenetik arrantzatutakoa, podcasten fenomenoa da. Podcastak asko zabaldu dira, ez dira gauza berri bat, eta aipatu ditugun plataformak ere, Instagram izan alda berria, TikTok izan alda berria, edo Twitch izan alda berria. Baina berria, badira oinarrian mintzaira batzuk, gako batzuk, kombinatuta osatzen diran plataformak. Izan leku batean, efimerotasun gehiagorekin edo gutxiagorekin, edo zabalpen gehiago edo gutxiagorekin, baina berriak, podcastak eta irratia horren urrin ez daude. Kontua da nola egiten den edapena, kontua da nola sortzen den edukia. Serializazioak zentzua daukan edo ez, eta beste hainbat elementu. Baina proportzioan nabarmen hasi dira azken urte honetan. Eta, bigarren aipura goaz. Bigarren aipua, Comscore, audientzia aztertzailearena txosten batetik hartutakoa da. Eta kasu honetan apurtxoa luzeagoa da eta horrela dio. Batzuetan historia askartu egiten da. COVID-19ak eragindako etenaldiak lan egiteko, sozializatzeko eta antolatzeko modua birdiseinatzera eraman du jendea. Lehentasun sozialak eta banakakoak berrikusiak eta birpentsatuak izaten ari dira, hutsetik. Horren guztiaren epe luzerako ondorioak ez dira ezagutuko denboraldi batez, baina ez da oso litekeena gauzak pandemia aurretik zeuden modura itzultzea. Berriz ere, aplikatu aldugu aipu hau, edonoren bizitzara, edo aplikatu aldugu euskarara, komunikaziora eta komunikabidetara. Ni geratzen azken zatiarekin. Ez da oso litekena gauza pandemia aurretik zeuden modura itzultzea. Ez da oso litekena, eta ez dakigu zer gertatuko den etorkizunean, baina ziurrenik ez gara itzuliko. Pandemia aurretik zegoen kontekstu ez da mediatikora ere. Orduan, txosten honetatik arrantzatu dut askazu honetan 5 bide posible. Ez dakigu bideek itakara eroango gaituzten, baina 5 bide posible. Ekarri ditut itsasgora eta itsasberetan nabigatzeko. Lehenengoa da, evidentzia bat, baina evidentzia honen konstantzia lagatzea garrantzitsua da eta evidentzia honen kontzientzia hartzea ere. Beti konektatuta dagoen jendarterantz goaz. Hau lehenetzan horrela, baina beti konektatuta dagoen jendarterantz goaz. Konektatuta gaude, mugikorraren bidez batez ere, eta konektatuta gaude da baita pentsatzeko modu batean ere, ez gara soilik bizi offline, ez gara soilik bizi areto honetan, gela honetan, ezurraragizko pertsona hauekin. Gure buruan, gure motxiletan, karga mental horren beste pasillo batean, badaramagu konexioaren karga edo konexioaren pasilloa baita da, ez da? Eta orduan beti konektatuta dagoen jendarte baterantzkoaz. Gaude hemen eta gaude plano onlinean, aldi berean, eta gainera eskura daukagu konexioa ahalbidetzen digun gailu bat. Eta beti konektatuta dagoen jendarte baterantzkoaz, fenomeno nazioarteko baten laguntzarekin. Honek, kontzientzia honek, eragiteko eta egiteko modu bat pentsarazi beharko liguke. Bigarren joera, edo bigarren bide posiblea, da COVID-19 eta 5G. Bi gauza hauek denboran ere batera gertatzen dira. Esaten zen gainera 5G 2020an zabaltzeko ikaragarrizko asmoa zegoela.
futbol txapelketa bati lotua, ez dut esango zein, ez naz kapaz esateko Eurokopa, Euroliga, nazioarteko ez dakiz zer zan, baina zan futbol txapelketa bat, mundu mailakoa eta garrantzitsua, eta horren aitzakian edo laguntzarekin, basegon plan bat zabaltzeko estadio, xede eta abarretan, 5Garen esperimentoak eta ja honen zabalpena, eta bestela ere. 5Gak zer ekarriko dau? Ekarriko ditzu bai teoria konspiratorioak, ekarriko ditzu memeak, barre asko egingo dugu, eta alde edo kontra egon, edo erdibidean egon, 5Gak aldaketa bat dakar, eta batez ere dakarna da konexioaren askartzea. Horan, konexioa askartzen bada, konektatzeko gaitasun gehiago baldin badaukagu, are eta jendarte konektatua gorantz joango gara. Kotxean konektibitate gehiago ukingo dugu, etxean konektibitate gehiago ukingo dugu, bulegoetan, eta abar, ikusentzunezkoak kontsumitzeko itxaroteko abiadura murriztuko da, eta honek portaera berriak ekarriko dauz, eta negozio eredu berriak. Edo negozio eredu berriak asmatu beharra. Hirugarren joera, eta hau garrantzitsua izaten ari den aldaketa bat da, dispositiboen arteko banaketa bat ematen ari delako. Lan egiteko erabiltzen dugu ordenagailua, eta relaxerako, aixialdirako, deskonexiorako bere baitan gezur handi bat izan arren, erabiltzen dugu mugikorra. Orduan, gailu bakoitzak bere lekua hartzen dau gure bizitzetan. Mugikor bidezko kontsumoa ikaragarri hasten ari zen, 2019an eman zan gurutzaketa, hau da, mugikor bidez gehiago kontsumitzea adibidez komunikabideak ordenagailuz baino, eta orain ikaragarri azeleratu da mugikor bidezko kontsumoa, eta gauza bakoitzari emainako leku bat. Eta lan egiteko erabiltzen dugu ordenagailua eta relaxerako erabiltzen dugu mugikorra. Honek, gauzak eskaintzeko modua ere birpentsarazi beharko liguke. Non egongo da gure herritarra? Ze ordutegi da? Ze dispositibotan egongo da? Ordenagailuan egongo da? Ze gogorekin egongo da? Momentu horretan eta leku horretan eta gailu horretan baldin badago. Horren arabera eskaini beharko detzagulako gauza bat edo beste. Ez da berdina pertsona bati bidaltzea, edo ikasle bati, nerabe bati bidaltzea, 40 orriko PDF bat mugikorrera edo ordenagailura. Ez da berdina dispositibora adaptatu arren bere pertzepzioa gailuarekiko ezberdina izango dalako. Eta laugarren aldaketa edo bide posiblea ikusi duguna urte honetako aldaketekin izan da nola zerbait ezerezetik pasaleiken globalera. Edo triviala den kontu bat bihurtu aldan global oso aste gutxian. Adibidez TikTokeko challenge bat. Challenge bat abiatu leike norbaitek guaneko merkatuan eta zabaldu alda mundu mailara TikTok bezalako aplikazio baten bidez oso aste gutxian edo oso egun gutxian edo oso ordu gutxitan. Jartzen badugu eremu geografikoa txikiagoan, mikroagoan begiratzen baldin badugu, Euskal Herrira ekarrita, euskaldunongana etorrita, ja euskaldunok ez baikara inoiz izan bagara eremu geografiko bati lotutako giza talde bat, fenomeno hauek ahalbidetzeko bideak edo aukerak biderkatzen dira edo biderkatu dira konektibitate honekin. Viralitatea lortzeko teoria asko dago, literatura asko dago, ez da horren erraza, batez ere lortu nahi denean, baina aukerak hor daude. Eta azken bidea, 5. bidea, da konektatutako telebista. Badator, iritsi da, konektatutako telebistaren irismena eta etxeetarako sarbidea oso handia da, eta konektatutako telebista izan aldat gailua bera delako Smart TV deitzen dena, berak ja badaukalako gaitasuna konektatzeko sarera, edo Chromecast eta beste bitarteko batzuen bidez lortzen dugun konektibitatea. Honek telebista tradizionalari ere eragiten dio. Nik lehen nire haurtzaroan baldin baneuzkan dozena bat kanal eta horietatik bat euskara zan, kompetentzia handia zan, baina ez hainbeste, gaur egun daukatena da telebista bat konektatua
50 piku LTD kanaletara gehi internet bidez konektatutako sare batera. Hau da, itxaso, zabal eta unibertso multianitz eta eleanitz batetara. Orduan, joerakor, bideakor, bale, eta entretenimenduan zer? Aipatu dugu, apur bat ointxe, telebistari lotua. Entretenimenduan zer gertatzen da? Zer gertatzen da gure konektatutako telebista hauekin? Gertatzen dena da, apur bat desenfokatua dagoen irudian ikusten dezuena eta ziurrenik honezkero denok identifikatu dezuen elementua. Eta dia ikusentzunezko plataformak. Ikusentzunezko streaming bidezko plataformak. Grafiko honetan ikusten duguna da Googleeko bilatzailean zenbat bilaketa egin diran termino hauek jarrita. Eta terminoak jarri dodazenak dira Netflix, HBO, Amazon Prime, Disney Plus eta Filmin. Orduan, jaun eta jabe den marra urdina da. Ikusten dugu denaren gainetik. Eta marra urdina da Netflix. Netflix da gaur eguneko telebista, nazioarteko telebista bat. Eta ja da norma, da erabat normatiboa. Ez soilik bere zabalpenean, baita ere, zabaltzen dauzen ikusentzunezko produktuen ideologietan ere. Eta kezkatzeko bide asko dauden arren, nik aur beste bat hartuko dut, baina kulturkolonizazio horrek ere zer pentsatu dexente ekarri beharko liguke. Orduan, hemen ikusten duguna da, nola hasi ziran bilaketak pila bat. Bale, ikusten duguna urdinez da martxoa eta da pandemia ikaragarri disparatu zen, eta beste aktoreak ere hor daude, baina gutxiago dira edo txikiagoak dira. Streaming bidezko kontsumo aldatu zen, baina 10 minutu ditudanez gauza batzuk saldatuko ditut. Beste aipu honek dio, urte honetan plataforma handiak eta sare sozialak bihurtu dirala giza sorkuntzaren ekosistema nagusi, oinarrizkoa, eta kultura digitalaren konsakrazio bat bizitzen ari garela. Kultura digitala aipatzen dugunean, aipatu nahi dugu, besteak beste, irudiari lotutako kultura bat, baina hibridoa eta nahastua dena. Eta orduan, zer nolako eduki ez mintzo gara? Zer dago aurrean? Zer dago itsasgora eta itsasbera horietan? Dagona da, Instagram historioak, ditugu YouTuberako diseinatutako bideoak, Netflix, Amazon eta abarretarako pelikulak, seriak, Spotifyko reproduzio zerrendak, Twitterreko ariak, podcastak, WhatsApp bidezko inkluso antzerkia eta literatura, filmineko jaialdiak eta abar. Honek, danak, dakar, dimentsio guzti eragindetzen eferbestentzia bat. Eta Euskal Herria zentzu horretan ez da irla bat, eta Euskal Hedabideak ere ez dira irla bat. Irla itxura izan aldugu, hau da irudi bat aldaketa klimatikoak eragiten dagoenean, kostalden sartzea eta hor aldatzen denean gure Euskal Herriaren mapa hau, baina da irudi bat simbolizatzen dagoena niretzako sarri pentsatzen duguna. Euskaldunok eta euskarazko produktuak diala, sakratuak, puruak, eta gauzela hor babestuta eta hala jarraitu behar dugula, eta nik esaten dudana da, ezetz. Ezetz, eta hori izan baino lehenago bi gauza esango ditut. Prentsa digitala da Euskal Herritarren ohiturazko hedabidea, baita lehentasunezkoa ere, eskara irla bat, 2019an egin zauen astikerrek azterketa bat eta erakutsi zauen Euskal Herritarrontzako ohiturazko hedabide nagusia euskarria eta lehentasunezkoa digitala dala, eta ez paperra eta ez irratia eta ez telebista, baizik eta digitala, eta hau barneratu beharko genduke, ze pandemia aurretik hala bazen, gaur egun are gehiago da. Eta ziurtasun batzuk baditzugu, eta da, ekimen Euskal Hedabideen elkarteko komunikabideak behatzen baldin baditzugu, azkenengo urtean ikaragarri hasi dirala. Hasten zetozen 2020 arte, baina 2020an emandako hazkunde ikaragarria da. Ikusten dugu grafikoan martxoan estanda egiten dutela bizitek. Alderatzen baldin badugu, eskuinean dagoen urdina dela 2020-2019arekin, bikoiztu eginda kontsumoa, eta kasu batzuetan bikoiztu baino gehiago. Eta hau da, azken bi puntoak mantentzen dira 2021ko hasieran ere, eta honek esan nahi dau, irabazi den zati bat eutsi egingo dugula. Eta batzuek inkognita bat da, etorkizuna, batzuek diote galduko dela, baina beste batzuk diogu, gauza batzuk ez diala
pandemia aurreko egoerara itzuliko eta gauza batzuk geratzeko datozela. Eta Kitxoren irudi bat ere ekarri dut, ikusteko nola urtean zehar hemen ere grafikoa errepikatzen den, abuztuan egiten dau bera, baina berakada hori bat normala da komunikabide guztietan hala gertatzen delako, eta lan jardunari ere lotuta dagoelako. Eta Kitxokok ere oporrak hartzeko eskubide osoa daukazuelako besteaneko esan. Ikusiker paneleko hainbat datu, aipatu nahi nitxun, gazteen, Euskal Herriko gazteen kontsumoa hitz egiteko, baina, itxialdian galdetu zetzeu ikusiker da panel bat Euskal Herriko Unibertsitateko eta UNAPko 1000 ikaslerekin osatutakoa, 18-25 urte bueltakoak dira, eta itxialdian egin zetzegu zen hainbat galdera. Galdetu zetzegun, ia plataforma bakoitzari zenba denbora eskaini zetzen. Eta aipatzen zutena zen, sare sozialei eskainitako denbora 3-4 ordutik gorakoa zela inkestatuen erdiak ala aipatzen zauen. 3 ordutik gora 121 eta beste gehiago. 4-5 ordu, 6-7 ordu, zehozela konektatuta ordu pila bat. Koronavirusaren inguruko informazioa hainbat plataforma eta leku ezberdinetan jaso izan zuten, baina amaierarako ekarri dodan blokea hartuko dut izpidez, 5 minutu geratuko jataz, ezta? Testu ingurua da, gazteak ere asko kontsumitzen da bela, sareak eta bestelako plataformak, hau da, aipatu dugu zen aldaketa horiek gurean ere ematen dirala, eta kontua da, badauzkagula tresnak hori, evidentzia horiek demostratzeko, baina ez daukagula tresna nahikoa. Hori ere aipatu behar da. Behar dugu datu iturri finkoak, sistematikoak, iraunkorrak, behatzeko Euskal Herritarren IKT kontsumoa zer nolakoa den, Euskal Herritarren IKT kontsumo horretan da ingurune digitalean zer gertatzen den euskarazko komunikazioarekin, eta adibidez Euskal Hedabideen behategian urrats batzuk ematen gabiltzan arren, oraindik ere ez daukagu Euskal Herria eta Euskaldun osoak aintzat hartzen dituen dispositiborik. Hori ere aipatu behar da. Baina norabide horretan ere bagoaz itsaso honetan. Eta orduan, azken kolperako jarri dena da, hau, ez gaude konforme edo bai. Edo zer gertatzen da. Hemen Josu Martinez, nire ikerketa taldeko kidearen txio bat, esaten dagoena, umetan Asterizen filmak ikusten zitxula euskaraz, eta orain bere semeek ere hala ikusten da bezala, eta sale handiak dirala, beti euskaraz ikusten da bezala, eta hala izango dela 2023 arte. Zesa gertatzen da 2023an? 2023an Asterizek eukingo dau bere lehenengo animazio seria Netflixen. Beraz, Asterizek Netflixera salto egiterakoan zer gertatzen da hizkuntzarekin. Eta hau da Urtzi Urrutiko etxeak asteburuan berrian argitaratutako pantailak euskaraz artikuloko 2 galdera biltzen dituen pantaila, esaten duna, nola eutxiko diozu hizkuntzari aurrek txikitatik marrazki bizidunak beste hizkuntza batean ikusten badituzte, eta zein harreman izango dute ume horiek gozagarri zaiena euren hizkuntzan ez baldin badago. Ni gaztea edo zarra izan aldaz, dana relatiboa zebet aurrekorekin begiratzen dan kontuan hartuta, baina banaz pertsona bat ez izena pentsatuz telebista soilik euskaraz mintzozala. Nik umetan hori pentsatzen edan, telebista soilik euskaraz mintzozala entzufatzen naban, eta ikusten nebana, euskarazan, eta pentsatzen nun telebista euskaraz hitz egiten zidala. Eta ni bizi nintzen oso posik, ilusio faltsu horretan, kontzientzia hartu arte, etzela horrela, eta beste erauntzi baten erdian bizi ginala. Erauntzi hori handituko da pila bat. Urtzik aipatzen ditu adibidez, Islandia eta Katalunian emandako urratsak edo egindako kontuak, Disneyrekin lotuta, edo umeen ikusentzunezkoen inguruko kezka kontuan hartuta, eta zer gertatzen da Islandian, estatu independente bat dela eta badaukala erregulatzeko gaitasun bat, azteko. Bertako hezkuntza ministroak ere plataforma handiei eskatu eta idazten diela. Katalunian, generalitateak ere negoziazioak egiten ditu, eta gauza batzuk edo beste lortu izan ditu, zinemari lotuta adibidez. Gu zetan gabiltza. Gu gabiltza Netflix
Netflix euskaraz eta gehiago sinadura bilketa bat egiten, Disney Plus euskaraz sinadura bilketa bat egiten, eta hemen gabiltz, gure txikian, estulka. Netflix bilketa honetan, azkenengo aldian, ez dakit ezagutu edo ikusi dozuen, baina zabaldu da bastante Netflix euskaraz kanpaina, ez da? Jendeak sinatzeko. Eta nik sinatu dut, eta gonbidatzen zaituztet danok sinatzera. Baina, puntualizazio bat egitea ere gustatuko litzaiake. Kanpaina da zoragarria, hemen dago Maialen, hemen eukin dezuena gaurko saioa hasteko, historiara pasatuko den euskaratik eta euskaraz, bertso honekin. Daukau Koldo Michelena, esan ez euskararen benetako misterioa iraupena dela eta ez jatorria, eta daukagu Maurizia, nik asko maite dodana, eta erreibindikatuko nukeena beti. Baina gero daukagu baita ere, Telesforo Montzon, Joseba Serrona India, eta Amona bat umearekin. A ber, mesedez, Netflix euskaraz bai, baina Netflix euskaraz norentzako eta ze simbologiarekin. Hau da, ez dut errefuxatuko nondik gatozen, baina norengana iritsiko gara Koldo Michelenarekin, Mauriziarekin, Serrona Indiarekin, Telesforo Monzonekin, ze simbologia da hau. Netflix kontsumitzen dauen jendeak hau bilatzen dau Netflixen? A ber, izan zintzoak, zuek Netflixen hau bilatzen dozue? Orduan, hemen, bueltatxo bat, ematen hasi beharko gineke. Hala eta guztiz, sinatu. Ez bagara aktivistak eta ez badugu eskatzen, gauzak ez aldatuko. Hau, ariketa bezala jartzen dutzuet. Dardara da berri txarrakek ostiral honetan jendarteratuko dauen dokumentala. Asko gara honen zain gauzenak. Berri txarrak da Euskaldunon arnaz pildora handi bat. MTVn kantatu edo ez, baina berri txarrakek egindako ekarpena ikaragarria da. Beti MTVn ere kantatu duelako besteak beste. Berri txarrakek argitaratuko dau dokumental bat ostiralean. Egingo ditu gauza modu batera da bestera. Ni sartu naz beraien webgunera klikatu dut, emanaldiak. Eta kontatu dotzuen dana, kontatu eta gero, non uste oso argitaratzen duela berri txarrakek bere dokumentala. Akaso Instagramen, akaso Netflixen, akaso webgunean? Ez, zinema aretoetan. Orduan, hau aukera galdu bat da, kontemplatu dute, ez dute kontemplatu, beste modu batean egin alda edapen estrategia, ze hizkuntzatan zabaldu alda. Koordinatu ahalko litzateke plataforma batean, non Euskaldun bakoitzak ordaintzen dauen 2-3 euro ikusteko dokumental hau, azpidatzi bidez nazio artean denok batera ikusiko duguna Euskaraz egon arren. Pentsatu aldugu guk ere Netflix bezala? Posible da? Errentagarria da edo ez? Berri txarrakak egin ezin badau, seguramente ez da errentagarria izango. Baina pentsatzen dabiltza klabe horietan, aliatu alda zabalpen estrategia hori euskarazko komunikabide batekin, aliatu alda adibidez badok.eus euskarazko atariarekin, eta egin alda zabalpen estrategia bat indartuko dituena komunikabide bat eta produktu bat, eta nazio hartan zabalduko dana hizkuntza askotan. Ez dakit, niri hogean batzutan kezka guk etortza jataz. Alperrikakuak, insomnio albidetzen duten gauza gehienak bezala. Eta orduan, zer da daukaguna amaitzen hasteko? Daukaguna da, gure Netflix partikularra dala EITB nahieran, sartzen bazara edozein egunetan, adibidez atzo gabian, euskaraz konfiguratuta nabigatzailea eta lehen hitza euskaraz ipinita, ikusten desuna, el día de mañana, campeonato de parejas, el conquistador del Caribe. Maravilloso. Eta behar dauena erabiltzailearen esperientziatik aldaketa asko. Badauz zantzu batzuk gaur eguneko aldaketetara egokitzeko. Hau da, Twitch da zuzenekoak egiteko kanal bat, hasiera baten bideo-joko lotuta, eta gero da, más o menos, juntatzea bat, 2-3 eta komentatzea. Edo ni bakarrik etxian, komentatzea gauza, kontatzea, zuzenian, eta jentea konektatzen da, eta entzuten nau, edo ez. Eta EITBek egin dau, saiakera bat, baina ez horiek EITBek, Aiurriren kanal bat ere ikusi dut, utzik dagoen arren, tokiko komunikabideak ere badabiltza batzuk honetan pentsatzen. Ez dut esango denak honetan pentsatu behar dutenik, baina badabiltza, hor gauza batzuk gertatzen. Instagramen egiten dira zuzenekuak baita ere, ikusten dugu Gaztezulok pandemia sasoian egindako behien ikusten duzuen 2 pertsonako elkarrizketa saio horiek, egunero ordu erdiko elkarrizketa bat argitaratzen zauana,
Eta Gaztezulo ustez aldizkari bat da, papeleskua. Bai, seguro gaude? Zer nik ez dut papera kontsumitzen, baina Gaztezulo kontsumitzen dut. Edo, aipatu behar dabe bai, eta kitxok egin dauen Instagrameko estrategia aldaketa bat. Ni behintzat fitxatu dut, hor badagola, hemen badagola pentsatutako zerbait, eta estetika bat dauka, eta serialidade bat dauka, eta atonduta dago, eta kontzientzia bat badauka bere publikoa zein da. Orduan, ja brotxa jartzeko. 6 hizkuntzatan gauza bat da zer daukagun, eta non kokatuko dugun eta nola egingo dugun edapena. Beste bat da 6 hizkuntzatan konfiguratu aldugun ingurune hori. Ze gure gailuak 6 hizkuntzatan mintzo dira. Zuen mugikorra 6 hizkuntza dauka. Zuen ordenagailuak, ahots laguntzaileak, Googleek, Androidek, iOSek, WhatsApp 6 hizkuntzatan dau. Telegram, Signal, Facebook 6 hizkuntzatan dauko zuen. Jarri alda euskaraz Instagram, jarri alda euskaraz Twitter, Mastodon, TikTok, LinkedIn, Spotify, jarri aldugu euskaraz. Egin aldugu artista bat gehitu edo añadir artista. Zein da hizkuntza? YouTubeko hizkuntza zein da? Wallapop'en 6 hizkuntzatan egiten dugu tratuan gauzak saldu eta erosteko. Eta Twitchen, iVooxen, Wikilokeko mapak 6 hizkuntzatan dagoz. Wikipedia, Netflix, HBO, Amazon, Disney+, Filmin, Tinder, Grindr, Waze, Pocket, e-posta. Gure ingurune digitala 6 hizkuntzatan bizi dugu. 6 hizkuntzatan bizi alda, da lehenengo galdera, eta bigarrena 6 hizkuntzatan bizi dugu. Eta 6 hizkuntzatan bizi nahi dugu. Ze ingurune digital honetaz konektatuta gauz. Eta gero eta konektatua goaran jendarterantz goiaz. Orduan, zer gertatzen da hor? Pues hor da hola euskara. Batzuk ikuste dute hola. Eta beste batzuk ikuste dute hola. Ikusten da, ia ez da ikusten. Hori da gertatzen dana. Eta hau da aldaketa handienetako bat. Esplosio honetan, inputen esplosio honetan, gure ikusgaitasuna txikitzen ari da. Eta txikitzen ari den arren, eta nik ja egin dut euskara espuru eta euskara ororen aldeko defentsa bat, ekarri dut gaurko Zaldieroaren zinta. Esaten dauena, euskara honena, pues euskara dela. Eta ez bada ikusten, ezin da euskara honik izan. Hon eta txarraren egea ez da bai da oso baterako moten dugu, baina ez bada ikusten, ez dago euskara honik. Eta oraindik ere zinta hauek idazten ari gara. Ze oraindik ere katramilatzen gara, ea euskara garbia den, ea produktuak izan behar duen kalitatezkoa, nahastua, chill mafia onartuko dugun edo ez dugun onartuko. Orduan, etorrita Eibarrera, gaurko mintegira, euskararen transmisiotik sozializaziora deitzen dana, pandemia garaian, nik lizentzia bat hartu dut eta zuen tituloa aldatzeko joku bat egin dut. Kendu dut transmisioa, zuek ere ja pentsatua daukazuena, eta urteetan beste batzuek ere aipatutako bidetik sozializazioa egindako aldaketa. Orduan, euskararen sozializazioa pandemia garaian, hori hortaz pentsatu beharko genuke, euskararen sozializazioaz pandemia garaian, baina aipatu ditudan datuak aipatu eta gero, pentsatu beharko genuke euskararen sozializazioaz ingurune digitalean. Ze digitalak ere bagara eta hor bizi gara. Orduan, 2020ak zehozer ekarri baldin badu, pandemiak zehozer ekarri baldin badu, digitalizazioaren azelerazioa izan da, eta hemen garrantzitsua da betaurrekoak. Betaurrekoak erabiltzen dugu gauza askotarako, nik ekarriko ditut gaur betaurreko batzuk digitalak. Eta betaurreko hauetan aipatu nahiko nuke. Honi danari erreparatzeko 3 betaurreko daudela. Bat, izaki analogikoaren betaurreko, jantzi aldugu nahi badugu, izaki analogikoaren betaurrekoa. Izaki analogikoak eskema zaharretan pentsatzen dau, negozio ereduak eskema zaharretan, zabalpenak, produktuak, publikoak, dena eskema zaharretan. Gero daukogu izaki hibrido bat, nik uste dut ni neu ere izaki hibrido bat nazela, ezagutu dugu mugikorrik etzeon garaia, ezagutu dugu egiteko modu analogiko bat, baina ezagutu dugu aldaketa, saltoa, eta hor gabiltz digitalizazioa adaptatzen. Hortan gaude, ezta? Izaki hibrido batzuk gara. Eukin aldugu komponente analogikoak gehiago dugu txego, baina izaki hibrido batzuk gara. Eta gero dago izaki digitala. Eta orduan, kontua da ze betaurreko jantzteko gaitasuna daukagun eta ze betaurrekorekin begiratu nahi dugun gertatzen ari dana.
Hau erdibide bat da. Erdibideak batzuetan baliagarriak dira egoera batzuetarako, baina hau erdibide bat da. Ze datorrena da hau. Eta orduan, tematzen baldin bagara hau begiratzen betaurreko hauekin, pues segituko dugu error 404 ikusten gure web atarietan. Eta orduan, amaitzeko algoritmo bat ekarri dut, ez daukot algoritmo magikorik, ez daukagu, baina hau da jakinerako idatzen hauan kode txiki bat, nonbaitetik hasteko, ze kexatzea eta gauzak kolokan eta kritikan jartzea ondo dago, baina nonbaitetik hasa gaitezen. Nik uste dut hasi behar garela aniztasunetik. Aniztasunak esan nahi daun hitzako gehiago entzun, gehiagorekin ikusi, gehiagotan nahastu. Aniztasuna praktikatu. Sartu erredakzioetan, jarri hor erakundeetan, eskoletan, jarri hor nahi dezuen espazioa, adintarte ezberdinak, nastatu, euskaldun zaharrak eta euskaldun berriak, kazetaritza lehioan ikasi dutenak eta kanpoti datozenak, migranteak, Twitchen bizi direnak, bestetasunaren praktika egunero gorpuzten dutenak, eta finean endogamiatik iesi eraiki. Eta ariketa bera erreplikatu aginte guneetan ere, eta urgentziaz aplikatu aniztasunak. Eta anistasun horretan disiplina anitzeko taldeak batu. Zen ondi. Eta simpatia batekin lortzeko, itxasgora sinmentu hauek nabigatzia. Eta hauxe izan da dena, uste eta purtsoa luzatu nazela, sentitzen dut. Bueltau gara, orain atzeden aldixan osteko honetan, ikusiko duguna da esperientzia ezberdinak, kasu honetan Eibarko esperientziak dira, batez ere ume eta gaztetxuen aisialdia kontutan hartzen dena, baina baitza helduenak bebai. Garai honetan, azkenengo urte honetan, gure aisialdia, sozializatzeko bidea osatzen duten hainbat jarduera erokintza ero programak bertan bera, aldatuta, ero moldatuta eraman behar izan ditugu danok aurrera, eta ikustia, ero erakustia nahi duguna da pixkat guzti honek zer nolako eragina eukiduan bereziki modu naturalian, etxian, inguruan, harreman sare euskalduna ez dutenenen artian. Orduan, ikusiko dugu pixkate aisialdia, Astixako naitz eta laitzen aurkezpenarekin, ikusiko dugu baitxabe euskalduntze prozesuan, ero euskaltegixen bizimoduan zer nolako eragina eukidadan, ikusiko dugu mintza praktikako taldeetan, bereziki familietan, zer nolako eragina eukidadan, eta ikusiko dugu kirola, bereziki multikirola, ero eskola kiroleko jardueran zer nolako eragina eukidaban. Horban, gehiago luzatu barik, euroi emongo diegu hitza eta eurak azalduko dizki. Azteko eskerrik asko gonbidatzearen mintegira. Berak esan daren bezala, nire naitz eta bera laitz gara, eta Astixako ezitzailea gara. Arreta zuzenian eitzen dugu lan, aurretan erabiekin, eta horretaz gain, lantaldia osatzen dugu Asunda Iraiderrekin batera. Batzuk ezagutuko duzu Astixa, baina ez dakizuen endako, Astixa Eibarko horretan erabei zuzendutako hainbat programa desberdinen kudeak eta sarduratzen da enpresa bat da. Eta hona etorri gara, pixkat gure azken urteko bizipenak kontatzera, zelan sentidu garan, zelan
prozesu hontan, zelako prozesua auki dugun egoera honetan. Gure beldurrak eta ze egoera auki ditugun. Zelan indieun aurre. Bueno, azteko gogora hobia dugu Zaldibarreko kasua, otsaila hasieran izan zala, eta hau zala eta airia egokia ezala esan zozkuen. Orduan, kanpoan egoteko ekiditu inbia ginuan. Ikastetxetako patioak ezin ziren erabili, garai horretan, eta kalietan be, parkeetan be, zan gomendatzen umiak egotia, eta esaten zezkuen etxeetako lehioak be alginuan eginean eizteko, eta bueno, hasi ginean gure programetan aurrak barruan egoten, gure egoitzetan egoten. Eta oso ondo ulertu zebien umiak, eta ondo ibili ginean. Gero martxoa etorri izan, eta hasi zian lehen kasuak COVID-an ingurukoak irtetzen, eta udalarekin inginuan berba, gure bere programa hauek, itxin behar genitxun, edo zabalik mantendu, zetoki batzu hasi zian izten, orduan gu be alde hortatik gebizen urduritzen, inguruan ez gekaun kasurik, baina ikusten ginuan toki batzutan zerbitzu batzuk izten zerela. Eta erabaki izan, eskolak itxi zituzten momentuan, gure programak be iztia, bai? Orduan programen etena, egon zan. Guk momentu horretan 5 programa gekauzen martxan, afariketan programa da urte osoan ziar, urritikan maiatzera, eta bertan 5-6 urteko aurrentzat aisialdia modu ezigarri batian edo saiatzen gara lantzen, eta izaten da eskola ezberdinetan edo eta kanpo itzen diran saio batzuk, astian 2 egunetan, 5 urtekoena ordubetekoa da, eta nagusiena 6-7 urtekoena ordu terdiko saioak izaten dira. Gero gekaun Jacinto Labe ludoteka, bertan 5 urtetik 11 urtera bitarteko aurrak parte hartzen dabe, eta 2 txandatan banatzen dira, 5-7 alde batetik, lehenengo ordu terdian, eta gerokoan 8-11 urte bitartekoentzat. Eta astelenetik ostiralera da hon programa bat da. Gero indianokoa gaztelekoa dakau, hor nerabentzat tokeixa eta aisialdia dau, eta programa honetan 12-18 urte bitarteko gaztiak etortzen dira, eta behin gurasoen baimena sinatuta, edo tutore legalan baimena sinatuta, sartu aldira nahi bestetan, eta aste hartetik igandera zabali dau, eta aste buruetan azkenean arratzalde osua zabali dau beraientzat, eta nahi bestetan sartu aldira. Gero hor momentuan ongi etorri Euskarara programa bebai martxan zeuan, eta hau udaleko Euskara sailak antolatzen daben programa bat da, irakasleen bitartez bideratzen dana, eta auspa sailean edo ematen dana. Izaten da DBH-ko ikasleentzat, etorri berriei edo Euskaraz zailtasuna dituztenak ulertzeko edo berbaitzeko edo hoiekin modu ludiko batian naturaltasun bat hartzeko eta euskara pizkat ulertzeko eta jabetzeko eta guzti hori. Eta azkenengo programa martxan zegoana Astelena Aurparkea. Astelena Aurparkea zabaltzen da abenduan eta amaitzen da Aste Santua baino lehen. Izaten da larun batetan eta gero Gabon garaian gorriz ez daren egun horietan horietaz gain beste egunetan egoten den programa. Orduan bertara etortzen dira ordu terdi aurrak eta 2 urtetik 11 urte bitarteko franja edo daka, eta horre etortzen dira gurasoekin eta koltsonetetan, eskulana, txikitxokua, pizkat bideratuta dago, adin tarte horri gauza ezberdinak itzeko aukera ikitzen dute, eta hori, etortzen ziren garai horretan. Orduan, lehen asteak pasa ala, Bai, hori da, programak egun batetik bestera bertan bera itxin ziren, eta hasieran hori 2 astetarako pentsatzen zan zala, baina ja ikusi zan luzatzen hasi zala, orduan
udalarekin adostuta eta gaztematikako alkuarekin, sortu genitxuan harreman estu horiek bai ludotekan da bai gaztelekuan mantentze aldera, sare sozialen bitartez harreman hori mantentzea erabaki genduan. Zelan egin zen, Jacinto Labe ludotekan, umiekin harreman zuzena izatea oso zaila da, txikixa dia. Orduan izan azan, gurasoeri WhatsApp bat bidali zitzaien esaten, erabiltzen ginuan blogian, astero, ekintza desberdinak proposatzen jungo ginala, aurrekin etxian eitzeko, bai errezetak, erronkak, esperimentuak, eskulanak, ideia desberdinak. Indianokoa gaztelerekoan kasuan, nerabeak izatera, hauek sare sozialak dituzte. Orduan izan azan lehengo, bideo-dei bat izan, egunerokoan etortzen ziazenekin, eta hor bai parte hartu zeben, lehengo saio hortan, baina harreman egisa da oso hotza zala. Orduan gero urrengo bideo-deietan, ez eben jarraitzu. Instagrama bebai dakau gaztelekuan, orduan Instagraman bitartez bebai, ekintza desberdinak proposatzen zitzaizkien gaztiei, erronkak, eskulanak, lehiaketak, eta gero bloga bebai dakagunez gaztelekuan, blogan bitartez astero bebai, gauza desberdinak proposatzen zitzaizkien. Orduan, bapatian, dana digitalizatu zen, eta egisa da beteka digital bat sortu zala, pila bat informazio jasotzen zeben, eta igual larre egizkua zen. Zezan biodo gure lana oinarritzen dela arreta zuzenian, eta aurrez aurreko harremanian. Oso garrantzitsua iruditzen jaku hori. Orduan bapatian digitalizatzera, harreman hori oso hotza izan zen. Hori, umiekin harremanei dagokienez. Eta Astixako kudaketari dagokionez, kontratuak, zerbitzuak itxizia zenean, kontratuak eten inziran, martxotikan ekainera bitartian. Orduan ibili ginen, lan burokratikoaz arduratzen. Astixak dituen kontratu gehienak udalarekin dira, eta dira kontratu publikoen bitartez lortutakoak. Hori holan izan da, udala izan kargu langileen soldatetaz. Orduan alde batetik, lasai gehuazen, ze langileak beraien soldata jaso alzuten, baina bestalde batetik, baizekan beldurra eta inseguridade handixa, ezekigun egoera horrek zenba denboratan iraungo zeban. Eta ezekigun ustailean udalekuak aurrera eramango ziran edo ez. Zor kontuan eukio bebai udalekuak programa potente badala urte osokua. Orduan horrek eragina itzen zozkun. Ze, klaro, tarte hortan diru murrizketa, sarrera murrizketak egon zian, ezekagun sarrerarik. Orduan horrek bildurra ematen zozkun zenba denboratan, mantendu algenduan gure egoitza. Zeinok ezek izan hor momentuan zenbat eraino izango zen. Dano pentsatzen ginen 15 egun, gero 15 egun luzatu zen, baina gero hilabetiak hasi zian pasatzen, eta hor pixkat, urduri. Eta, denbora aurrera zoiala etengabe arauak aldatzen juten zian. Eta ezin dugu ahaztu aurrak izan zirala kaltetuenak. Azkenak izan ziren kalera urtetzen, ordu denbora gitxien kalera urtetzen ziazenak, lagunekin ez ziren elkartzen, orduan sozializatzeko beharra handixa zeken. Orduan alde hortatikan, ikusten ginuan udalekua garatzeko beharra handixa umiendako, beraien beharrak asetzeko. Baina osasun arloa kontuan eukitzen baginuan, inseguridade handixak sortzen jakuzen, ez? Ze udalekuak aurrera eramateko ziurtasun osoz, zeintzuk izango zian arauak, gainera eskolak itxita, orduan zan pixkat inseguridadia zekaun alde hortatikan. Esan beharra dau, Astixak biderat kudatzen dituen zerbitzu guztiak euskeraz diala, ez dugu aipatu, baina... Ez dugu, bai. Eta, oso urduri genden. Oso urduri genden, zezgekigun, nahitzak esan dabe moduan, ze arau etorriko ziren, zer aurrera eraman alko zan, ze protokolo ongo zan, esaten ginoa, eskolak itxita eta izialdia bapatean ez gekigun, horre burua jaten genden, denpora guztian burua jaten, eta orduan udari begira, udalak 5 programa ezberdin planteatzen zituan,
urtero moduan, baina aurten zetorren erronka edo ezberdintasun handixa beba izan, lehenengo bisak udan jolasean eta oporrak afariketan, 2 astekoak izatetik 3 astekoak izatera pasau zian, eta hori kontratu publikoan ja agertzen zen. Orduan, hilabetiak aurrera soia zen, apirilan genden ja, maiatza hasteko, eta orduan, esplikaukot pixkat programa bakoitza eta gero komentauko. Udan jolasean izaten da 5 urtekoentzat, ustaian izaten da, San Juanen ostian, eta hori 2 astetik 3 pasatzen zen, eta itzen dut 10 ordu batetara goizez, bai? Jolas ezberdinak, kantu ezberdinak, eta gauza ezberdinak. Orda, gero oporrak afariketa, LH guztiantzat izaten da, eta hauek egun pasak itxaituzte. Baina, klaro, oingo egoeran, bazgekigun egongo zan, irteerarik, edo igerilekura juteko aukerarik egongo zan, eta hori dana, zeuan zalantzan. Gero, udan gaztetan, DBH-kuak joaten dira, astebete ustailean bebai, astelenetik ostiralera Urdaibaira, kanpadan, eta hau bai gekaun ziurrenik esala urtengo, ze gaba pasatzia eta elkarrekin sukaldatzia, eta hori dana ezingo zan. Gero, umiak firinfara eta firinfara. Hone bisak izaten dia gehiago abustura begira. Eta izaten dia ustaia modukoak, baina abustura begira. Eta orduan, erabaki izan, udalakin berbain da, izen emate bat egon behar zala, eta jakin behar ginula, gehi zenbat aurrekin kontatzen ginuan udara begira. Ze horratzeko lan guztia itxeko, beharrezkoa bekaun hori dana. Eta 2 izen emate oten dia, bata prematrikula online eta gero ja aurrez aurrekoa. Baina inginuan prematrikulia gehi zenbat jakiteko, zenbat aurrekin ongo ginen. Eta isa 700 numez eren apuntauta. Eta urte normal baten, bai on algara 600 piku, 700 bueltan, baina karo, aurten hori zaila ikusten zen, ze Eibartik ezingo zan irten, piztinetara bez, ordutegia pizkat murriztu zen, goizez izatera pasau zen. Ordu berdinak itzen zituzten, baina egun osoko ekintzakin beharrian goizez bakarrik. Eta orduan pizkat urduri genden, eta pentsatzen ginen, igual, alferrikako lana zala, baina aurreratzen junginen begirale batzuei deika, berpreseren, programaketan gutxi gora berako batzuk itzen, ratioen arabera taldeketa batzuk itzen, eta hortan ibili ginen. Baina, gisa da, erronka ederragek haula aurretikan, ze egurali hona itzen badazeskun, Eibarko baliabide asko erabili halko zian. Baina eurixain da, ja asuntua, pizkat zai hau urtzen zen eta urduri hau genden. Gero gainera, obrak toki batzutan egoten dira, gero selektibidadia, eta dia gauzak urtero egoten diranak, baina aurten gekaun erronka ondisa. Bueno, eta alako batian, ekaina erdialdian diputazioak erantzuna eman zeban. Udalekoa garatu algen itxula esan zeban. Orduan, klaro, kontuan hartzen badugu ekaina erdialdian esan zebala eta afariketak azten zela San Juan osteko lehengo astelenian, 2 asteko margena zeka dan aurrera eramateko. Alaitzak esan daben moduan, poliki-poliki alginuan aurreratzen jun ginen, zerrendak, taldeketak, ezitzaiekin deiak, baina, 2 astetan, inbeharri izan ginuan dana. Gurasoei aurrez aurreko matrikulan barkatu, gurasoei programaketa ematen zaie. Egitaragoa bidaltzen jaku, ordutegi xakin, eta nora jungo dira beraien seme alabak. Orduan, karo, hori dana prestau ginuan, ezitzaiekin bilerak San Juan bezperan ingen itxuan, eta taldeketak egisa da, hau aipatxu biadot, azkenengo momentura arte berrantolatzen ibili ginen. Ze online aurre matrikulatikan. Matrikula presentzialera, kristonal laketia egon zan, ze 300 umekin gelditzu ginen gutxi gora bera. Orduan, karo, horrek dana berrantolatzia eskatu soskun bebai. Ulertzen ginoan guztiz, azkenean beldurra ondisa zeuan, da gurasoentzat lehenengo gauza esan umeak aizialdian edo ibiltzeko aukera zekena. Orduan, beldurra kutsatu edo ondo pasatzeko alde hori, ulertzen ginoan guztiz. Bai, guztiz. Orduan pasau ginen hori, pixkat konfinamenduan, gora begira edo lana poliki-poliki eitzen, hori, 2 astetan topera ibiltzen.
Zitzaiekin inginioa zenian bilerak, guk aurretikan landuta zekan pixkat programak eta. Baina egisa da, eskatu zetzeula, beraien esku asko zeuala. Komentau genetzen, egisa da, momentuan oztopei aurre itxeko erantzuna beraiek topau behar zebela. Ze, karo, eune oro, euki behar zuten distantzia soziala. Kontuan euki behar dugu distantzia soziala mantendu behar genduala. Maskarillak derrigorrezkoak zituztela. Ezin ginuala materialikan erabili jolasak eitxeko. Orduan, hori dana kontuan izan da, primerako lana inzeben, baina hasieran pixkat zaila izan zen. Gehien bat, materiala eta ezeikitzera gauza asko mugatuta gelditzen ziren, orduan, ze puntutaraino jolastu aldu hau egokituta, edo beste hau, edo hau kenduen behar da, eta hor bai ibili ziren lan handia hitzen. Bai, jolasei buelta asko eman genetzen, eta azkenian primeran urte zen da kriston lan egin zen begiraliak, hori izan beharra dakau. Udalekoak hasi ziranean, lehenengo egunean, eguraldi txarren zeban, eurixa zeban, orduan horrek, egun luzia izatera bideratu zeban. Eta, baina egunak pasa ziren enean, eguraldixako bere inzeban, konfiantza hartu zeben zitzaiek eta kriston lan egin zeben, da azkenian udalekuak oso ondo urten ziren. Hemen lantaldian lan eitxia oso garrantzitsua dela agerixan gelditzu zen. Beti da garrantzitsua, baina egoera honetan gehixau. Eta egoera gogorazten duzku, badakigu jostailua da objektua. Eta tokixa, azkenean ez dira zela garrantzitsuak, zelan jolastu, ez? Eta zeinekin. Dela garrantzitsua. Hori da. Orduan, eta esan bia dugu, udalekoak amaitzu genitxuan, azkenengo egunean, diputazioak bertan bera lagatzeko eskatu zeban, araudia eman zeban. Eta, guri ondo urten jaku zen, da egitza esan ez genduan inongo arazorik aneuki. Bildurraken hasi gina, baina, behin piztinara gotata, aurrera irten zen, eta ondo irten zian, eta egitza esan, alde hortatik posigare. Gero, uda hostian, pentsatzen ginoa, uda hostian ja, gehizena, hobeto jungo zala, normala izango zala dana, baina ez, kontura ginen, programak berriz antolatu bihaziala, berriz egokitu, ratioak behiratu bihazian, aforuak tokixetan bebai, materiala prestau, eurentzat bakoitza beria, eta, uda maitu ostean gekauzen programak zian, neguko, afariketan programa negukua lehen aipatu dutena, Jacinto Labeludoteka, Indianokoa Gaztelekoa eta Astelena. Danak afariketanen eragin zuzena inzozkuna zen, material guztia egokitu genotzen eta guzti hori, eta aurrera eraman alzan, baina irten zen araudi bat, 5 urtekoak eskolan bertan ezin dutela kanpo ekintza bat edo kanpo saio batzuk aurrera eraman. Orduan talde bat bertan bera gelditzu zen, baina bestela afariketan programa aurrera jarraitzen dau, eta oso ondo. Ze taldeak txikiak dira, orduan ratioan aldetik eta ondo. Eta burbujen aldetikan bebaiz, mailaka izaten da, orduan ondo. Gero Jacinto Labeludotekan aldaketak egon dira, sukaldaritza ezin da in, koltsonetak eta kenduta dauz, mosorroak bebai kenduta dauz, baina horrek ekarri dau bebai beste jolas batzuk sortzia eta beste jolas batzukin eta material isa ezer erabilita jolas pila bat inaldirala. Hor euri egunetarako ipuruako azoka erabiltzeko aukera eukitzen dabe, orduan alde hortatikan kopuruari dagokionez ondo mantentzen da. Egisa da ludotekan bueltau diranak, konfinamentua eta gero jarraitzen dutenak etortzen, ikusi ditugu posi da bizela, gogotxu, eurena buruan ganbe konfiantza hartu da biela eta gogua sekela aizialdi giro hortan ibiltzeko bebai. Indianokoa Gaztelekoan, ratioa bebai bajatu dia, irteerarik ez da, sukaldaritza be ez da, baina gauza beraientzat oso tokia proposa da, ze gauza asko aurrera eramaten ditu, naiz eta mugatuta egon ekintza batzuetarako, eta eurentzat oasis moduko bat da, oasis txiki bat. Azkenean guk arau batzu dazkau eta nahiko zorrotza dira, baina kalian ondio eta zorrotza badia. Orduan datozenak gustora, naiz eta talde txikietan izan, gustora ibiltzen dira.
ikasturte hasieran bai egon zan, iraian, bai egon zan beldurra, talde handixetan etortziana edo gurasoak etortzen ziana, baimenakin esaten zutena, nire seme-alabak ondio, igual ez diatorriko, baina bueno, gerora bentzet ikusi ginoan etortzen ziala. Eta hor aldaketa handixena izan da Astelena Aurparkea, lehen toki bat izatetik, oingo neguan lau toki ezberdinetara bideratu dela, alde batetik adinka banatu da, eta ume kopurua gutxi hau izateko, begirale gehiokin, eta hor esan behar dugu oso ondo funtzionatzen dagoela, ondio ez dalako amaitzu, aste santuko zapatura arte mantentzen dalako, eta azken aldian, esan beharra da, COVID arduradun bat sortu dela gure artean bebai, figura berri bat begiralen artean, eta esan beharra da, kasuren bat eki dugula azken aldian, eta horrek itxen dozkuna da, COVID kasu bat eki dugula azken aldean, eta horrek itxen dozkuna da, alerta egotea, denbora guztian ezin garala, relaja inundik inora, ze hori edozein momentutan, norbait kutsatu alda, eta hori dala eta beti hor da hola konstante. Bueno, pixkan labur bilduz, hiru ondorio importante ataratzen dugu, ez? Zein garrantzitsua den talde lanean aritzia, umeek izan duten sozializatzeko beharra, eta jolasaren garrantzia umiengan. Bai? Eta, bueno, gure partetikan txalotzeko umeek eta gaztek izan duten jarrera egoera honetan. Eta, bai, oso eredugarriak izan dirala egoera honetan. Bai, jendeak jau itzen da, maskaria gaizki erabilita, ez da gizer, baina gisa da arauak oso ondo hartzen dituztela, eta naiz eta gauza gutxikin asko eskertzen dutela, eta asko baloratzen dutela eurengan pentsatzia, edo eurentzat ekintzak prestatzia, edo eurekin jolastia, eta guk gisa esan alde hortatik eskerrik asko, konfiantza guztia gaitxik, bai udalari eta bai gugan konfiatu duten guraso ezitzaile eta aur guztiei, eta eskerrak ematia da hori. Eta oin berriz etorriko da beste olatu montaña rusa bat, oin martxoak 6an irten dan dekretuakin, baina, bueno, berriz ratioak aldatzen direlako, baina, bueno, hola gabizen bitxartean, aurrera jarraitzen dugu, eta, ez da gutxi. Ez da gutxi, hori da. Eta, listo. Zango ginean. Bai. Ura eraman zuenak, galderaren bat, enaitz eta laitzi egiteko, zer komentatzeko, malen datu etxatian, eskerrik asko, Astixako ezitzaile bisei, eta oin jarraian, Nerea Beitia Udal Euskaltegiko irakaslia, Jone Olaizola Ekako irakaslia eta Junkal Txurruka Ibarko Udaleko Euskerak teknikari seirurak eukiko ditugu hemen gurekin, badaualako lehendik ere, basauan, eta badaualako programa bat gurasuak euskeraz formatzeko, trebatzeko, eta, aurten egoera honek ere programa honengan eukidabelako eragina, baina dakaun arazua ero horre egoten jarraitzen dabelako. Orduan, azalduko eskue pizkat, pandemia sasoi honetan zela moldatu diran programa hau ere aurrera eroateko. Bai? Berba itxeko zuek hau eta hau ere pasa benbia duzue bat abestia. Kamarak hau hartzen dago. Baina hemen dago zenak. Hemen. Bueno. Eguardion, ya está. Eguardion, ja, ezta. Ordu honetan oinezkero esan lehike. Bueno, guk ez dugu ekarri PowerPointik, kontatuko dizuegu
gure proiektua zertan dan, eta batez ere, COVID-ak nola eragin dion. Gaurko jardunaldi hauen izenburua, euskararen transmisiotik sozializaziora pandemia sasoian, eta guk gureari deitu diogu pandemia sasoian ere gurasoak eskolara. Hasiko naiz esaten, pandemia honek egitasmo hau oinarrian kolpatu duela. Gurasoak ere eskolara proiektua sortu zen, ikusten genuelako arrakala bat zegoela, gizartean orokorrean eta Eibarko herrian, ikusten gendun, ikastetxeekin zuzenean lan egiten dugu urte askotan, eta beraiek kontatutakoa eta guk ikusitakoarekin arrakala bat zegoela, eta proiektu honen bitartez zubitxo bat eraiki nahi izan dugu arrakala horren gainean hori nolabait gainditu ahal izateko. Arrakala alde batetik hizkuntzari dagokionean, umea eskolara gerturatzen danean, zein dan bere etxetik eramaten duen hizkuntza. Horrek sorreraz sortzen du egoera desberdin bat. Eibarren gainera bereziki, zentro batzutan konzentratzen dira euskerarik etxetik ez duten ume asko. Orduan horrek euren euskalduntze prozesua zaildu egiten du. Horrekin lotuta askotan juten da ere sozializatzeko modu desberdin bat. Ume horiek askotan, esaten dugu, transmisioa hizkuntzarena importantea da, eskolan jasotzen dute, baina ari gara aipatzen, azkeneko urteetan transmisiotik sozializaziorako pauso hori eman behar dugula terminoan ere. Eta hain zuzen, ume horiek euskeraz sozializatzeko dituzten zailtasun gehigarriak. Ume horiek askotan ez dira joaten ez musika eskolara, ez kiroletara, ez dantza eskolara, orduan, sozializatzen dira, euren ingurune horretan, euren familian, eta euskera ez da hizkuntza baten. Orduan, euskera jasotzeko eta transmititzeko bidea eskolara mugatzen da. Esan duten moduan hori, proiektu honen bitartez, gurasoak ere hor inplikatu nahi esan genituen, eta zubitxo bat eraiki arrakala horren gainean. Esan behar da, proiektu hau oso modu espontaneo eta naturalean sortu zala, eta horrek ere hainbat argi piztu zizkigun. 2015ean, ama bat keskatuta bere umearen euskalduntze prozesuaz, berak etzekielako euskerarik eta bere inguruan inork ere ez, bere eskolara, umearen eskolara gerturatu zen. Ama umearen eskolara, hor daude proiektuaren bi ezaugarri importante. Ama zala eta bere eskolara joan zala. Esan ez, euskera ikasi nahi zuela, baina ez zeukala dirurik euskaltegiko matrikula ordaintzeko. Orduan, eskola horretan, parean tokatzen da, andereño bat, egun erdi zegoena, txuradan ez da entzuten, horrela bai? Bai? Bueno, igual, hau da ipini behar dutena, bale. Bai, horrela jarriko naiz. Hala, ematen du partido bat retransmititzen ari naizela gertutasun honekin. Bueno, hori, proiektua oso modu espontanean sortu zala. Ama bat joan zan, bere umearen eskolara esanez, euskara ikasi nahi zuela, bere umeari laguntzeko, baina euskaltegiko matrikulak oso garestiak zirela, berak ezin zituela ordaindu. Andereño bat tokatu zen parean, egun erdiz zegoena, kasualidades ikasturte hartan han, eta bera bolondrez eskaini izan, ama horri eta bera moduko beste guraso batzuei klaseak emateko. Hori hemen oso ondo esplikatu zuen andereño horrek, oain dela, 2016an edo, proiektu hori. Orduan, abia puntua hori izan zen, eta, eskoletatik hori jakin gendun, guk ere, eta esan gendun, hau, honi erantzun egin behar zaio, ezin dugu haulaga, aurten andereño batek nahi du, eta hurrengo urtean, inork ere ez, ezta. Eta horrela, hasi ginen lanean, euskera zerbitzua, euskaltegi biak, eta hemen zaudeten ikastetxeetako mordo bat. Ze hankakoiek dira, euskaltegiak, ikastetxeak eta euskera zerbitzua. Proiektu horren helburua zen, gurasoak ere, ume hoien euskalduntze prozesu horretan partaide egitea, euskalduntzea familiako erronka bat izatea. Gero ikusi dugu, urte hauetan guztietan, familia erronka baino ama erronka izan dela, edo emakumeen erronka berriro ere.
beste gauza askotan bezala. Eta horrela jarri izan martxan. Helburua zen alde batetik, kontaktu bat izatea hizkuntzarekin, kasu batzutan hori izan, besterik gabe, ez zuten ezagutzen euskera. Beste helburu bat zen, euskeraz eskolarizatuak izan ziren bere garaian, bere eduan, baina gero, umeekin egitea kostatzen zitzaienak eta aktibatu nahi zutenak, eta baita ere, euskaltegietan, euskaldundutako, euskaldun berriak, pixkat mintza egin eta euren umen euskerara gerturatu nahi zutenak. Hortuan, kokapena hori izan zen, pixkat eskolan, eskola orduetan, eta enfoke horrekin, umeari laguntzeko, berriro ere, ama dator zentrora eta euskera ikastera familiaren behar bati erantzuteko, abia puntua pixka bat hori esan. Eta orain, Nereak eta Jonek, Nereak kontatuko du pixkat, trajektoria, eta Jonek gaur egungo COVID-ak nun kolpatu gaituen. Hola, jarri behar da. Bueno, eguardion. Junkalek esan duen bezala, pandemiak areagotu egin du lehendik ere Ibarren bazegoen hizkuntzarekiko arrakala. Eta talde hauek, izpide ditugun talde hauek, guraso taldeak hain zuzen ere, utxune hori betetzera datoz. Junkalek esan duen bezala, 2015an modu espontaneoan eta naturalean sortu zen ikastetxe batean, eta ikusita behar erreal horri erantzun bat eman behar zitzaiola, programa martxan jartzea erabaki zen. Hasieran talde hauek, hasieran esaten dut, ez da lehenengo aldiz, antolatzen direnak horrelako taldiak, baina 2015ko talde espontaneo horri helduta, olatu horri helduta, gertatu da beste urte batzuetan, olako saiakerak egin direnean gertatu den gauza bera. Eta kontua da, hasieran oso arrakasta handiarekin sortzen direla taldeak, baina jarraipena izatea oso zaila izaten dela. Hainbat arrazoi aipatu daitezke, Junkalek esan duen bezala, emakumeak dira nagusi, kontziliazioa, bestelako familia arazoak, gero taldiak osatzeko orduan, egokiena izaten da ikastetxean bertan antolatzia, baina beti ez da posible izaten, edo ikasleen mailak oso desberdinak direlako, edo oso ikasle kopuru txikia elkartzen delako eskola berean, orduan ikastetxetik mugitzea taldeak ekartzen du jende asko desanimatzea. Eta ikusi dugu hori egon diren olatu guztietan gauza bera gertatu dela. Hasieran ilusio handiz hasten direla, baina gero erronka zaiena dela ez hastea baizik eta horri jarraipen bat ematea. Eta kontziente gara zaila dela guraso horientzat parte hartzea eta esfortzu hori egitea, baina kontziente gara era berean gure lehentasunetako bat izaten jarraitu behar duela kanpaina honek, edo horrelako kanpainek jarraitu behar dutela izaten lehentasuna ikusita ze behar dagoen bereziki Ibarren ze egoera kezkagarri dagoen. Ze perfiletako jendea hurbiltzen zaigu horrelako ikastaroetara, Junkalen hola gainetik aipatu du, askotan izaten dira hizkuntzarekin inolako harremanik eduki ez dutenak, eta gure xede behinena, talde horien xede behinena, hain zuzen ere horiek dira, ezta? Eduki dezaten lehenengo kontaktua hizkuntzarekin, eta era berean partekatu dezaten hizkuntza bera ikastearen esperientzia seme-alabekin, baina badaude bestelako gurasoak hurbiltzen direnak, ikastaro edo talde hauetara. Betaldean ikasi, bere ereduan ikasitakoak ez dentzuten. Amen, portatilan atzetik. Amen. Está bien. Está bien. Hau bai. Bueno, esaten ari nintzen... Oina, azkena bezala. Benetan, hau uste ez dara pasatzen. Hau
hauek denbora wow. egon dira. Ez. Ez daude zartatzen daude. Bueno, amendik ez da entzuten. A ber, bai? Amendik ez da entzuten. Amendik entzuten da streaming bidez jasotzen dena. Orduan, amendik entzungo zaitxu abibagot. Hau, pizkatu zen itxera. Vale. Hala. Bueno, esaten ari nintzen ze profiletako jendia da hurbiltzen dana talde hauetara, ezta? Eta aipatu dugu, kasu gehienetan izaten direla kontakturik ez daukatenak hezkuntzarekin, lehenengo kontaktua talde hauetan izaten dutena, eta bestelako jendia ere edo gurasoak ere hurbiltzen dira, be ereduan ikasitakoak bere garaian eta euskara alde batera utzita eduki dutenak eta seme-alabak eduki dituztenean berriro ere berreskuratzeko asmo hori ikusten dutenak, edo behar hori ikusten dutenak, edo eta euskaltegietan eta euskaldundutakoak, baina erabilerarekin arazoak dituztenak. Baina horien kasuan, azkenengo bi profil horien kasuan, bestelako ekimenak ere badaude, euskaltegian ere sortzen dira, euskaltegietan sortzen dira hoiei erantzuna emateko bezalako taldiak. Baina horregatik esan dut lehen, gure edo talde hauen sederik behinena dela kontakturik ez dakaten horien kasua. Bueno, aipatu du Junkalek 2015an sortu zen talde hori eta olatu horri helduta hurrengo ikasturtean 8 talde atera ziren. Ibarko 5 ikastetxetan 8 guraso talde sortu ziren eta esan dudan bezala arrakasta handia da. Baina aipatu dudanari jarraituta mantentzea izaten da zaiena eta hurrengo urtietan ikusi da hori. 2016-17an 8 talde izatetik, hurrengo ikasturtean 17-18an 4 izatera pasatu ziren, iaz 3 talde osatu ziren eta aurten berriz 2. Orduan, hori da, orain arte egin diren saiakera guztietan ikusi den bilakaera. Orduan, esan dudan bezala, erronka hoiei eustia da eta ikusten dugu garrantzitsua dela. Hizkuntzarekin kontaktua edo euskalduntzea izatiaz aparte helburua anitzagoa da. Esan duguna sozializatzea, esperientziak partekatzea, hizkuntza bat ikastetik harago doan zerbait da. Eta orain Jonek azalduko dugu azken 2 urteetan pandemiak zehazki nola eragin dien talde hauei. Bueno, kaixo, eguerdion. Entzute zaitxo edo, bai, ondo. Bueno, nik azalduko dut, esan bezala, pixkat altu hau, zelan eragin daban pandemiak guraso hauentzako euskara ikastaroetan ere, ezta? Bueno, martxoarena, bereiztuko dut, iazko ikasturtea eta urtengoa, bai, bereiztuko ditut. Martxoaren 13an etxeratze agindua jaso genuenean, 3 taldeia martxan zeuden, abiatuta zeuden. Talde hauek aurrez aurreko eskolak jasotzen dituzte, astean bitan elkartzen dira, 8 laguneko taldeak izaten dira, gutxi gora bera, eta normalean eskoletan bertan jasotzen dituzte eskolak edo portaleako eraikinean ere bai. Altuago, bale. Orduan, esan bezala, etxeratzea agindua jaso genuenean, talde horiek ja martxen zeuden, bai? Eta ikastararen erdia baino gehiago ja eginda zegoen, bai? Hasiera batean, pentsatu genuen 15 egunerako kontua izango zela, baina gero denborak ikusi da zenbat luzatu den, ez? COVID-19 pandemiaren eragina. Esan nahiko nuke be, nereak ere aipatu du, eta eskola hauek badirela, euskara ikasteaz aparte, badirela espazio bat ere gurasoak elkarrekin sozializatzeko, bai? Eta badira ere espazio bat eta tarte bat, beraien intereseko gaiei buruz ere hitz egiteko, eta gu ere klaseratzen dugun ikasmaterialean ere saiatzen gara beraien interes eta zaletasunetik abiatutako materiala klaseratzen.
eta gai horietaz ere hitz egiten klaseetan, bai? Orduan, nola eragin zuen eragin du COVID-19 pandemiak eta etxeratzea aginduak, ezta? Argi dago, egun batetik bestera, testu ingurua erabat aldatu zela, eta horren ondorioz, argi zegoen ikastaroaren formatua ere aldatu egin behar zela. Ezin genuen aurrez aurreko saioekin jarraitzu, orduan, online jarraitzea zen aukera. Online ikastaroarekin online jarraitzeak esan nahi du, plataforma digitalak erabiltzea edo bideo-deiak egiteko, bideo-dei horietan eskolak ematea, zalantzak konpartitzea eta harremana mantentzea ere bai, eta konpartitzea nola geunden. Gurasoak beraiek nola zeuden eta irakaslearekin harreman hori mantentzea ere, ezta? Kontua da, kontuan hartu behar da, berez, esan bezala, ikastaroak ja abiatuta zeudela eta guraso horiek aurrez aurreko ikastaroetan eman zuten izena. Orduan, aurrez aurreko ikastaroetatik onlinera pasatzea aldaketa handia da. Alde batetik, guraso batzuk egia esan nahiko hasieratik, konfinamenduan sartu ginenetik, adierazi ziguten ezin izango zutela aurrera jarraitu ikastaroarekin. Etxeko egoera asko aldatu zen, bai? Seme-alabak, altuago, seme-alabak ziren eskolara joaten, beraz etxean zeuden, eta guraso horien lehentasuna bihurtu zen etxeko gestioa, etxeko egoera gestionatzea. Guraso talde hauetara etortzen diren gehienak emakumeak dira, eta nik uste dut pandemia honetan ere, behin da berriz aipatu da, eta argi geratu dela, zaintzaz arduratu direnak beste behin ere emakumeak izan direla. Orduan, horrek guri ere eragin digu, bete-betean, ez? Orduan, esan bezala, batzuk ezin izan zuten jarraitzu ikastaroarekin. Esan ziguten, datorren urtean berriro hasiko zirela, baina baldintza horietan ezin zutela jarraitu. Eta bestetik, online aritzeak ere eskatzen du baliabide edo tresna batzuk eduki behar izatea, ez? Eta, bideo-deiak egiteko adibidez, edo ikastaroarekin jarraitzeko ordenagailua behar zen, eta, etxe batzuetan seme-alabak behar zuten ordenagailua, eta, beraz, zentzu horretan ere, zailtasunak edo oztopuak zeuzkaten gurasoek. Edo konexio arazoak zirela, eta ordan, egia zen, komplikatu xamarra izan zen, egoera hartan ikastaroarekin jarraitzea. Egoera oso gora beratxua zen, eta oso ziurgabea, eta nola ala bukatu ziren ikastaroak, bai? Aurtengo ikasturteari dagokionez, urrian izaten da izen ematea, eta urrian ere egoera nahiko gora beratxua zen. Kasu COVID-19 kutsatu kasu desente zeuden, eta gainera agertu ziren gazteen artean ere hainbat kasu eta eskoletan ere bai, seme-alabengan. Orduan, horrek izen ematean eragin zuen, eta esan duten bezala ikasturte honetan jaitsiera nabaritu da izen ematean. Hala ere, bi talde atera dira, eskola diferentetako gurasoak dira, eta bestetik berreskuratu dugu aurrez aurreko formatoa, ez? Eta hori nik uste dut onerako izan dela, bai? Orduan, esan bezala, bi talde daude momentu honetan, euskara ikasten, bata da hasiera mailakoa eta beste taldeak ja maila pixkat altuagoa dauka. Orduan, nola eragin digu aurten COVID-19 pandemiak? Lehenik eta behin egin behar izan duguna da espazioak berrantolatu. Euskara ikastaroak emateko espazioa berrantolatu. Orduan, alde batetik daukagu musukoaren erabilera, eta bestetik metro terdira egon beharra, ez, elkarren gandik. Musukoaren erabilera
muga bada, aitortu behar da, muga badala, hizkuntza bat ikasteko orduan eta komunikaziorako. Batez ere, hasierako mailan dauden ikasleentzat, ezta? Ze hasierako maila horietan, hitzez gain, keinuek ere laguntzen dute komunikatzen, eta aurpegiko keinuek ere bai. Gainera musikoarekin ere, ez da hain ondo entzuten eta bar, ezta? Hori, izan da muga bat. Eta, distantziarena ere, metro terdira egon behar izateak elkarrengandik, pentsatu daiteke nolabait giroa ostu egiten duela, ez? Orduan, hor topatu ditugu, beste modu batzu topatu behar dira, hori konpensatzeko, azken finean. Orduan, lehen egiten ziren dinamika batzuk ezin dira egin, binakako dinamikak eta talde txikietan ez dira inbeste gauza egiten, eta gehiago funtzionatzen da orain denon artean eta talde handian, bai? Hori aipatuko nuke, horretan uste dut eragin duela. Hala ere amaitzeko, eta junkali lagako diotitza, bai oinarrizko ezaugarri batzu mantendu ditugu, ez? Moldatu behar izan dugu egoerara, baina oinarrizkoa mantendu dela esan leike, eta ari direnak gustora dirida, eta hemendik ere aitortza eta eskertza beraien aleginagatik. Bai, eta, amaitzeko minutu baten, pixka bate ondorioak, ezta, edo hasieran esan dugun hori, egitasmo honi oinarrian kolpatu duela egitasmo hau, COVID-ak, ezta, eta aipatu diren gauzak, zergatik, alde batetik ikasle horiek, gehienak, guraso horiek emakumeak direlako, egoera honetan, eurak izan direlako, etxeko zaintzaren ardura izan dutenak nagusiki, gehien bat gainera, kolektibo horietako emakumeak. Beste klabe bat zan, klase hauek edo eskola hauek ikastetxean bertan emango zirela, eta ezin izan da eman, zentroek ere neurri berriak hartu behar izan dituzte, orduan, beste espazio batzuetara mugitu behar izan ditugu, eta egon dira, guraso desente, ezin izan direnak euskara ikastera joan, saio horiek ez zirelako euren eskolan. Orduan, daude oso lotuta euren umeen zaintzara. Orduan, umea eskolan laga eta eskolan bertan klasea jaso. Portalera etorri behar banaiz, ez diten borarik ematen. Orduan, oinarrian. Eta gero, bestia, arrakala teknologikoa. Gizarte honetan da ona, baliabide gutxi duen jendea da askotan, ez dago internetik, edo ez dago wifirik, edo baldin badago, dago ordenadore bakarra, eta hauek dira azkenak ordenadore horretarako zerrendan, aurretik egongo dira, euren seme-alabak eskolako gauzetarako, edo aisialdirako. Orduan, beste gauza askotan ikusten deguna, ez da? Ahula dana, olako egoeretan are ahulago geratzen da, ez? Orduan, oin, galdera da pixka bat, hau gertatu dana ikusita, aurrera begira, nola prestatu behar garen, edo ez dakit ze lanketa egin behar dugun, ez dakit, ahalduntze horiek lortzeko esparru guztietan, hemen ere, hori gertatzen da, arrakala sozial hori, emakumeak izatea, eta euskera izatea tartean dagoen elementua. Orduan, hori hola, pentsatzen joateko, edo ia, datorren ikasturtera begira, ez dakit, nola indartu edo zer egingo dugun. Besterik ez. Eskerrik asko hiruroi, denbora guztiak nera altu berba itxeko eskatzen ibili gara. Hemen zehose komentatzeko galdetzeko, hirukote honi. Malen etxetik zeo zer? Ez. Eskerrik asko, hiruroi, oin bai. Eta oin aldaketa txiki bat ingo dugu programa, atzerapen txuakin goiaz, eta orain Maider Aranberrekin biezabane berba, mintza praktik, bereziki familia izuzendutako mintza praktika programari buruz, gurasoak berbetani buruz, baina Eneko Garzia dakagu hemen gurekin, berak amaiera emon biazetzen gaurko egunari, eta gero saioak ere baditu, orduan aldatu ingo ditu, orden aldatuko dugu, eta Neko kingo dezku Eneko Garzia Ibarko Eskola Kiroleko koordinatzailea da,
Kirola ere bada, aisialdian zati handi bat, garrantzitsua, sozializatzeko beste modu bada ere, bereziki umen ero gaztetxoen kasuan, orduan nekori emongo detza hoitza, eneko kingo da borkezpena, eta Maiderrek emongo detza maiera gaurko egunari. Zer? Hemen da kasu atzo bialuz estasunero beste bada oin. PDF bat ipiniko pantailan zuek pixkat ikusteko zeta zariko nahizen berbetan enpresa hori izateko ulertzea. Bai, zuk atzo bialuz estasuna baina hemen da kasu, Aldaketatxo. Bale, bueno, sartu. Hemen jarriko zera zu, gero pixetatik ino eskutu. Bote egin bat hartu. Bai. Zurian zeuzea? Pixetatik emeo zubarba berezeki hori ondo hartzeko, inosukoak entzeko eskatuko izuekin, seguro ekargaz pixetatik. Bai. Bai. Informatikan adituen bat, hau pantaila osoan ipintzeko zelan dezaket hemen? Bueno, aditu ez. Bai, oso ondo. Entzuten da? Bai, entzuten da. Bueno, eneri izena eneko da, Ibarko Eskola Kiroleko koordinatzailea naiz. Eta, bueno, gaurko egaia multikirola pandemian izango da, baina honen inguruan berba hasi aurretik, nahiko neban aldez aurretik, eskola kirola zer dan azaltzia, zaitxik, bueno, hemen ikusten editzu eta aurpegi ezagun batzuk, baina igual beste batzuek ez dakizue ondo ezedan bez. Orduan, horretarako, ezelan pasatzen dut, parkatu? Bale. Bale, oso. Bale, bueno, eskola kirola zelan sortu zan, noiz sortu zan. Oindala 25 urtek, aldundiak kirolaren astapenerako programa bat sortu zeban, eta pixkat helburua zan astapen goiztiarra kirolian ematen zen astapen goiztiarra espezifikazio hori ekiditzia. Eta bideratuta dau programa hau 8-16 urte bitarteko umei, ume eta gaztei. Helburuak zeintzuk dira, helburuen artean dauz umeak osasuntzu kirolaren bitartez hastea, gero hainbat balore garatzea kirolaren bitartez errespetoa, laguntasuna, zelan da, eskatu urtetzen hitza, esfortzua, olako hainbat balore, gero euskeraz kirola egitea, eta adine bakoitzera egokitu pixkat kirolaren astapen hau. Ez da gauza bera, 8 urteko ume batekin zelan landu edo lan egin kirolarluan edo 16ko batekin. Orduan, Eibarren zelan sortu zan. Aldundiak programa hau martxan ipini zeban, baina egisa da gero udalek eta herri bakoitzeko ikastetxeek ziren pixkat arduradunak hauen martxan ipintzeko.
Orduan, Eibarren eduela 15 bat urte, 15-16 bat urte, Eibarko lehen hezkuntzako ikastetxiak enerekin elkartu ziren, Eibarren garai hartan zebalako funtzionatzen ondo programa hau, eta, ia aukeria egongo zen, honi buelta bat emoteko edo zelan antolatu, ez? Orduan, garai hartako eragile ezberdinekin elkartu inginan, udala, patronatoa, ikastetxiak, guraso elkartea, klubak, eta guztien artean, hausnarketa bat egin ondoren, antolaketa modu bat proposatu zen. Eta antolaketa hau, zan gehien bat, urria eta maiatza bitartian burutuko zen ekintza, 20 aste izango ziren ikasturte osoan ziar, aste barruan umeek eukiko ez zuten saio praktiko, eta gero zapatuetan eukiko ez itxusten topaketak edo kompetizioak. Horren ardura zan eneko edo gure enpresana hori antolatzia, baina kontutan hartuta beste eragileek be zerrezana ez zutela hor. Adibidez ikastetxietatik altan emon behar jakue umei aldundiko aplikazioan, udalak subentzioen bitartez instalakuntzekin, klubak entrenatzaileak eta arbitroak jartzen dituzte aste burutan, eta pixkat gu gaur zer dixan agente edo eragile ezberdin horretxek pixkat koordinatzen. Orduan, hortik heltzen gara pixkat, pandemia garai ontara, ez? Hemen bi part ipini dut, lehenik ipini dut konfinamendu garai hori iasko ikasturtia, eta oindala urte bat izan zen konfinamendua, eta hor beste hainbat ekintza bezala eskola kirola bertan bera gerauzan, eta esan inungo beste aukerarik emon ez telematikoki, ez eben, uste eta zieran izan zala xok antzeko bat, eta ez eban edenborarik emon konturatu orduko ja, maiatzean gehuazen eta ekintza maitxuta zeuan. Eta ikasturte hontan, normalitate berri hontan, antolaketan egokitzapenak inbiar izan dira, egeixen bat, aldundiak irailan esan ez zebalako edo agindu ez zebalako ekintza berrantulatu behar zala, eta berrantolaketa horretan suposatzen ez eban guk oinarteko eskema hori ezin zala aurrera eraman. Adibidez, ezin ziren ikastetxe ezberdinetako umeak euren artean nahaztu, ezin ziren zapatuko ekintzak aurrera atara, orduan ekintza izan biazan kontaktu barikua, umeek euki behar zuten euren artean metro eterdiko distantzia minimo bat, taldeak ezin ziren 15 ume baino gehiagokoak izan, eta 15 ume hoiek 6 azpimultzotan egon behar ziren banatuta, orduan guzti honek suposau dau, benetan be, jarduerari buelta bat emon behar izana, eta talde hoien berrantolaketa bat, talde gehiago sortu behar izan dira, honek suposau dau, aurrekontua be igotzia, eta bebai suposau dau, tirabira batzuk hor, ikastetxe ezberdinekin, bai ez, zelanein, eta gero protokoloa, ez? Aldundiak behartzen zeban protokolo minimo bat betetzera, eta protokolo minimo horretatik gorako guztia
onartzen zen, baina hortik bera ez. Orduan, protokolo horretan, beste hainbat gauzen artean, adibidez, ez zeuan monitore guztiek egin behar ez eben aldez aurretik ikastaro bat COVID-a salata zelan burutu izateko ekintza. Horretaz aparte, familia guztiek sinatu behar zuten agiri bat protokoloa onartzen zutela esanez. Eta agiri hori esegi ebia zan Aldundian plataforma hortan. Horretaz aparte, ikastetxe bakoitzian egon biazan COVID-an arduradun bat, kasuren bat zuertau eskero errastreoak egiteko, eta horretaz aparte guk saio horietan gela beharrezkoa zan, temperatura hartzea, materiala desinfektatzea, erabiltzen den materiale gutxia desinfektatzea, eta listak pasatzea, positiboren bat zuertau eskero, gero errastreo hori errezaua izateko. Guztionek zer suposatu dau? Guztionek suposatu dau alde batetik hasieran matrikulazioan berakada enabarmen bat. Gutxi gora bera ibiltzen gara 460, 500 ume bitarte hortan praktikan, eta aurten dauz 100 bat ume gutxi hau. Horretaz aparte, guk urrian hasi ginen ekintzakin, baina ekintza urrian hasi zan, aste bate bete zan, eta bapatian moztu inzan ekintza, gero beste aste bat inzan, berri zen moztu zan, orduan guztira oinarte 14 aste bete behar ziran, eta inditzugu ezazpi. Orduan, mozketa hauek askotan sortarazi dauz Aldundian eta Eusko Jaurlaritzaren arteko tirabirantzeko bat, ez dira askotan garaiz azaldu zergaitiak, eta ez da garaiz abisatu gu geu antolatzaile bezala ikastetxiei eta familiei esateko. Kasu eskotan, ostiraletan azkeneko orduan, heldu da eskutiz bat, esanez bertan bera usten ez zala inungo esplikaziorik barik. Orduan nik guzti honen inguruan, nahikoen neban ezeuekin hausnarketa batein. Eta hausnarketia da, hartu ditut pixkat munduko osasun erakundiak gutxieneko, kirole praktikan gutxienekoak zeintzuk diran, eta aukeratu dut munduko osasun erakundea ez nik eurekiko dakadan konfiantza gaitxik baizik, eta agintariek azkenian pixkat munduko osasun erakundeak esaten duenaren gain hartzen dituztelako erabaki asko. Orduan, hemen 2010 urtean munduko osasun erakundeak esaten zeban osasunerako minimoak betetzeko kirole jardueretan o praktiketan, zala egunean gutxieneko ordu beteko ekintza fisiko bat egitea, gero giharrak indartzeko edo gihar lan bat astean 3 aldiz gitxienez, eta egoneko denbora edo sedentarismoa gutxitzea. Orduan, 2020 urtean irizpideak berak ez ziran eta gehitzen da intentsitate biziko jarduera aerobikoak ere astean 3 aldiz egitea. Honek ez suposatzen du gazteen artean gomendio minimoak eruaten gaitzu egunero zeo zer etxera. Eta hemen, heltzen gara pixkate taula untara. Hor letra asko dauz, baina
minimo hauetara heltzen da, hau da, estatu mailako media, baina, bueno, Euskal Herrixan antzekua da. Honek eruaten negaitxu pixkat ikustera, bakarrik gazten 36,4 betetzen editxuala minimo horretxek. Nesken artian, 160 ez daue betetzen, eta mutilen artian 156. Eta gero, LH eta DBH-en artian, LH-en 155 ez dituen minimoak betetzen, eta DBH-en 162. Honekin, bat edator pixkat lehen pantaili eskainitako orduak edo lehen esan douna OMSek esaten zuena egoneko denbora horren emurriztu behar hori, ez? Orduan, hemen ikusten da, OMSek gomendatzen du egunean 2 ordu baino gitxiago pantailen aurrean egotea, eta media da egunean zehar astebarruan 3 ordu. Eta aste burutan ia 5 ordutara heltzen da. Eta, bueno, hemen mutilen kasuan pixkat altuagoa da portzentaia, eta DBH-en bai nabarmen altuagoa da. Eta honekin lotuta jarduera fizikoaren praktika eta pantailen erabilpen horrekin edatore pixkat obesitatea, ez? Obesitatea gehiagizko pisua. Eta hemen ikusten da, eguneko gazten 35 gehiagizko pisua edo obesitatea duela. Nik datu hauek pixkat aztertuta, bueno, gustauko jatan agintarien erabaki horrek hartzen diranean zein irizpide erabiltzen diran hartzeko, ez? Nik uste dut ez, bueno, argi edakat gorputza mugimendurako eraikia dagoela eta egonian gaixotu etxen dala, erdoildu etxen da. Umeak egon dira iaz etxian geldi, eta urten hasi garanean ez dakitxe benetan be hori kontutan hartu dan gorputz bat osasuntzu egoteko mugimendua beharra daka bai edo bai. Eta, bueno, usteot ekirole praktikarekin, mugimenduarekin sistema immunea hobetzen dela, eta uste dut kirole praktika o jarduera fisikoa ez dala pandemia hondan arazoa baizik eta konponbidetako bat. Eta, bueno, hausnarketa honekin amaitzia gustauko jatan, eta nik ez dakat beste zer esateko, zuek nahi bozue zer komentatzia, komentatu dezakegu, eta eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko eneko, esan dago ez da, gorputza mugitzu barik erdoildu ero eitzen dela, seguruenek hizkuntza berabe, euskera berabe, mugitzen, erdoildu ingo jaku eta etenaldi xagon dela, eta bueno, parekotasun asko dauz ez da, kirolakin, gorputzakin, osasunakin aipatu dituen gauzen artean, eta guri, gure hizkuntza honekin, indaun erabilerarekin, sasoi honetan, ez da, galderarik ero zozer dauan, eskerrik asko neko. Bueno, egun luze arraron amaiera emoten jungo gara, eta jarraian Maideraran berri eukiko dugu gurekin, eta Kitxu Euskara Elkarteko idazkari izatiaz gain, berbetan mintza praktika programako arduraduna ere, koordinatzailea ere bada, eta adarrez berdina ditzu mintza praktika programa honek, horietako bat gurasuak
berbetan da, bereziki gurasoentzat, ero familientzat pentsautako adarra da, mintza praktika familia giro horretan egiteko. Eta pixkat azalduko digu, zer nolako eragin eduki daban pandemiak programan, eta zer nolako erabakiak hartu dian, eta bide gurutze honetan, oin ikusi ditugun egitasmo guzti hauetan, badauzelako elementu amankomun batzuk, oin seguruenik ere ikusiko ditugunak. Guardion dan hori, mintegisekin abaitzi atoko jata azkena izango naiz ni, aleginduko naiz alik eta harinen eitxe, ze badakitxe, burua be dakaula denok bazkaltzeko orduan, ezta? Egoera normal batian, esan behar dut, areto honetan bertan aurkeztu izan dugula urtietan berbetan mintza praktika programa. Aurten zoritxarrez, ezin izan dugu ohiko aurkezpenik egin, egoerak holan behartuta, baina bideotxo bat prestago genduan, aurkezpen moduan erabiltzeko kanpaina osoan eta ikasturte osoan bebai, eta nire agerraldixa gustoko jatan bideo horrekin hastia. Ia lortzen duten, a ber. Segundo bat, Anaia. Euskara praktikatzeko aukera eskaintzen du etakitxok berbetan etxeneko mintza praktika programaren bidez. Giro natural eta informalean biltzen dira astean behin ordu betez. Gara gurasoak berbetan taldekoa, eta gurasoak berbetan da pizkat euskera praktikatzeko eranudiko batean, eskolatik urtetzen dianean uniak, parkera joaten batin bagara edo kafetxo bat hartzen, euskera praktikatzeko momentu bat. Eta programa da, eta guakuntza ginen, programa horretara, pizkat euskera sustatzeko, eta gure artian bebai badan etxen dugu auto bat, eta kontzientzia bitzen gara, eta euskeraz kontzientzia auta gauz, euskera gaiza praktikatzeko, gure artian, eta ikusteko uniak, beraien gurasoa bebai, beraien artian euskeraz hitz egiten dutela. Eta ez da bakarrik eskola eremuan edo erabiltzen da zehoza, ez? Nik konturatzen naiz, nik itxerente bat uneekin, tipikitatek euskeraz, baina konturatzen dutan, gero, etxetik gintzen, eta azkenean ez dut euskera dut egiten, eta nahi nuen, magoiak esan duen bezala, uneak ere edatzea, beraien gurasoa, esfortzu egiten zutela euskera zintzatzeko, euskera praktikatzeko, euskera egiteko, eta beraiek ere ohitura hori hartzeko. Gainera, eta kito antolatu dute gauzapillo bat, ostiralian, tailerak, irterak, eskulanak uniekin, denak euskeraz, ondo pasatzeko. Online bidezko topaketak ere posible dira hemen. Kaixo eta letxo, zer modu zaudete? Ni hemen ondo, baina gutxi gora bera. Ikusten duzue, ze erreza da euskeraz mintza egin eta praktikatu. Guk astero behin hemen elkartzen gara, taldetxo txiki bat gara, eta oso ondo pasatzen dugu, kafetxo bat hartu, eta gure artian hizketan egoten gara, eta, animatu, etorri, taldetxo txikiak handiak denetik daude. Eta animatu, etorri euskeraz mintza egitera. Etorri eta euskaraz mintzatu, eta elkarrekin euskaraz gozatu. Animatu eta izena egan.
ikusi duzu, gauza askoz be geixo be ez da ezin da gaitxu, bideuak berak ondo esplikatzen dago, ez da, berbetan mintza praktika programia zer dan, hori ikusten duzue, 2002an sortu zeban, Takitxo Euskal Elkartiak, egitasmoa, herriko bi euskaltegisekin elkarlanean, AEK-akin eta udal euskaltegisekin, eta ikusten duzue, ikusi duzue bideuan, eta hor argazizetan be ikusten da, ez da, eskaintzen da bena da, giro naturala, giro informala, lagun giro atsegina, euskeraz lasai hitz egiteko, edo euskera giro lasai batian praktikatzeko. Astean behin elkartzen dira, talde txikixak izaten dira normalian, justo goiko eskerraldeko hori igual pixkat onditxoa da, baina, alegintzen gara taldeak txikixak izaten, eta talde horietan egoten dira euskaldunak edo euskeraz ondo moldatzen dianak, euron euskera gaitasuna edo hobetu nahi dutenak edo praktika hori behar dutenekin, ez da? Eta, astean behin elkartzeaz gainera, gero bestelako ekintza osagarri batzuk be eskaintzen dizkiegu, urtean ziar, izan daitezke, irteerak, ikastaruak, lehiaketak, eta hori izango litzake pizkatxo bat berbetan programa orokorra zer dan, ez da? Baina urtiekin, gu be egokitzen joan gara, esperientziak berak markaudezku bidea, eta ordan, gizartean premiero demandara egokitzen joan gara, ordan hainbat adar sortu jakoz, berbetan programari, 2010 urtean sortu zen gurasoak berbetan, 2013an dendarixen gana jo genduan, eta 2014an ostalari edo tabernarixen gana. Alegindu ginean, bai dendarixekin eta bai tabernarixekin, mintza praktikako taldiak sortzen, baina euron ordutegi izan gaitzik eta zaila itzen jakuen asteroko maiztasun horri eustia eta astero elkartzia. Eta horren pentsau genduan, zer hobeto edo zer naturalagoa euskara praktikatzean nun eta euren inguru naturalian edo euren lanpostuan, ez da? Bezeruekin edo erosliekin. Hola jaio zen Euskaraz Primeran kanpaina, eta Euskaraz Primeranen daozen establezimentu ekartzen daben konpromisua da, behintzat lehenengo berba bezeruekin euskeraz izatia. Baina, hori pizkate beste egun baterako lagako dugu, gaur gurasoak berbetan programan zentrauko gara. Eta Takitxo Euskal Elkartearen ardura nagusi zenetako bat betidanik izan da familia bidezko transmisioa. Gurasoen artean be, aspaldi txikan ja igarri genduan nolabaiteko kezka bazeuala, euren seme alabekin jolasterak orduan, edo etxeko lanak eitzen laguntzeko orduan, edo beste barik familia giruan euskaraz jarduteko zailtasunak zituztelako, ezta? Orduan, hori guztia aintzat hartuta eta horrek bultzatuta, jaio zen oindala 11 urteia, gurasoak berbetan programa. Mintza praktikako taldeak eskaintzen ditzegu gurasuei euskara praktikatzeko. Horrekin lortzen duguna moduren batean da hizkuntza ohituretan eragitia eta gurasoiek hizkuntza ohiturak aldatzia edo pixkanak aldatzen joatia. Horrekin familia giruan euskararen erabilera areagotu egingo da gurasoen gaitasuna hobetzeekin batera, ezta? Gero familiei eskaintzen dizkiegun ekintza osagarri esker, talde, auzo edo eskola desberdinetako gurasuek eta familiek elkar ezagutzen dabe, eta holan euren euskal harreman sarea be onditxu eta sendotu eitzen da. Eta gero, ekintza gehienak umiekin batera eitzen doz, ikusten dozu ez hor, umiekin batera, orduan, gurasuak eitzen daben esforzuak, umeengan euskararekiko jarrera positibua sortzen laguntzen dabela argi erakusten dezku programak, eta azken batean, hizkuntza modu natural edo erosuan erabiltzia onuragarria da edo zeinentzat, baita gure seme alabentzat be, eta orduan, eurak hiztun osuak izatea nahi badugu, gurasuon ardura be bada, ume hoien eredu izatea. Denboraz larri gabiz, orduan, astapenak errepasako ditugu pixkate labur-labur, da programan bilakaera ikusteko. Esan dut, 2010an sortu genduala programa, haur hezkuntza osoko umien gurasuak hartu genitxuan xedero helburu. Horretarako, herriko bi ikastetxeri egin zaun proposamena, eurak onartu eta gu martxan jarri ginen. Azpimarratu nahi dut ikastetxeekin elkarlana ezinbestekoa dela olako programa bat aurrera ateratzeko, azkenian gu eta gurasoen arteko biderik zuzenena edo zubisa ikastetxeak dira, badakitz gauza asko eskatzen dutzeula ikastetxeei, eta benetan be eskolen implikazioa eta ezinbestekoa izateaz gain, bihotzez eskartzekoa be bada.
eskatzen ditzeguna da, ikasturte hasieran, gurasoekin eitzen dituzten bilera horietan, gure programan berri ematia eta gurasoak animatzia. Eta horren aritik antolatu genduan gainera, justo indala 11. edizioa, 2011ko maiatzean, transmisioari buruzko lehenengo minte gisa. Erantzuna ona zala ikusitza, pizkanaka programa zabaltzen eta haunditzen joan ginean, hor ikusten duzu, hor hezkuntza osoari eskaintzen jarraitzu genduan, baina bi ikastetxetatik, 7 pasau ginean, ikastetxe guztietan ingenduan eskaintza, handik urte betera beste saltotxo bat eman genduan, eta HHNSS-ik LH bat eta 2 mailetan be hasi ginean programa eskaintzen, eta gero horre urrengo bisetan igual izan zen bilakaera nausizena edo, zanen genke, zabalkundia ja onditxu ingenduan, LH osora eta aurre eskoletara bebai, eta eskaintza berabe nabarmena onditu zen, ez da, maiztasunian bat ipat, ja hilora hasi ginean gauzak eskaintzen, irteerak, tailerrak, hitzaldixak, umientzako ikuskizunak, uste nanauken dutan ekala. Gero ja 2017-2018 ikasturtian, dana batera jarrikote ikusteko. Beste koska bat edo beste buelta bat eman gentzan programari, Horan batetik, ohiko mintza praktikako taldeak egin gauzen, eta da gauz, ez dian behin elkartzen dianak, ordu bete, orduta erdiz, baina bestetik talde naturaletan topau genduan olako arrobi txiki bat, ez da? Hasierako bideoan ikusi dugu parkian dauzen gurasoietako batek erdizan zuen amagoiak, berak deitzun zigun esaten, bera egunero edo ise egunero elkartzen zala beste guraso batzuekin parkian, umiak eskolatik irtetzen zianean, talde naturalaia bere zindazekela, eta gainera berak beran burua eskaini izetzela gainerako amei, kasu hartan amak zialako danak, bera preso gala, eurokin euskera zora itxeko bastian behin, edo egunero, eta horran beste amek posarren hartu zeben gustora, eta holan esan genke sortu zala gurasoak berbetaneko nik esango nuke lehengo talde naturala edo. Eta ikusi genduan gainera, talde naturalak askotarikoak izan daitezkela, ez bakarrik parkian elkartzen dira zen gurasuak, izan laike musika eskolan, kanpuan umien zain dauzen gurasuak, edo asteburuetan mendira juten dira zen familixak, edo patinatzera, edo ostiraletan potetxo bat hartzeko gelditzen dira zen lagun kuadrilak, ez da? Ordan beste mezu hori be gehitzu gehintzaun gizarteratze kanpainari, ez da? Nahi izan ez gero, zegoela aukera banaka emoteko izena, batzutan horrek bertigo pixkat bemoten dau, norbera bakarrik talde batian, talde batera joan, ez ezaunak, maila emango dot, edo, aukera horrek beste zera bat zabaldu zeban, eta egisa zan talde natural moduan jendia errezau animatzen dela. Horrein adakat eta zaiateko nahiz mozten, Eta gero, auzuetan eragitzen hasi ginen, hori be importantia da, Eibarko auzuetan bizitza asko itzen da, eta asko ez dira jaisten erdigunera. Ordan pentsau genduan, ikasturte hasierako kanpaina eta bakarrik Eibar erdixan, Untzaga plazan egin beharrian bakarrik, auzuetara joango gara, eta hola nahitzen diar dugu azkenengo urtietan, Eibarko 3-4 puntu desberdinetara joaten gara gure programan berri ematera. Ikusten duzu, 2018-2019, parte hartzaileko pura onditzen zoian, talde naturalak gero ez da geixa osiran, metodologiarekin jarra, eusle figura, ez da mandenburia esplikatzeko, baina bada importantia, ohiko mintza praktika taldietan ja berez nahiko markauta dau euskaldunaren figura hori, talde naturaletan batek hartu behar dau rol hori, eusle figura, euskerari utxikotzena denbora guztian, ordan, talde batzutan bakarra dau, beste batzutan batek baino geixau nahi dau rol hori hartzi, ordan, rotatiboa izaten da. Ordan, jarraitzu genduan metodologia horrekin, eta hor ikusten duzu pizkat, programaren arrakastaren gakuak edo, azpimarratzekotan baten batzuk, programa irekisa eta integrala dala, edo zein zuzendutakoa, doakua, horrek be aldeko puntua badakaz, gauza asko antolatzen ditugu irteerak, ikastaruak, txanguak eta dana dira duan, eta erakargarisa gurasoentzako, baina umientzat bebai, zazkenean umien atzetikan gurasoak etorreko dira, eta ez dugu astu behar gure helburua edo gure xeria heldua diala, gurasua diala. Eta gero,
baina barbentzianeko nuke pixkat programak eskaintzen dituan balixuak, ez da, gozamena dakagu batetik, ondo pasatzia, euskara gozamenakin lotzia, ilusinua, alaitxasuna, lehen olatzek guztot komentau da bela, ez da, ahosko euskarakin harreman gozua eukitzia, eta azkenean horretanok indartuko dau euskararekiko atxikimendua. Bestetik harreman saria, lagun berrisak eitxia, elkar ezagutzia, lehen aitzatu duten euskal harreman sare hori sendotzia, eta hirugarrenik elkartasuna. Taldean jardutiak azkenean konpromiso bat eskatzen dau, eta eskutik lotuta datoz gero, solidaridadia edo eskuzabaltasuna moduko balixuak. Eta etorri zen, 2019-2020 ikasturtia, eta holan hasi ginen, ikusten duzu argazki hori oso esanguratsua da. Hor, ematen dago lasterketa baterako prest da zela umiak, pozik ilusioz beteta, hausuniak oso egonkortuta genitxuan, programa sendo eta eraginkorra zan, eman zozkun denboria irteraren bat eitzeko, eta hor ikusten duzu tailarrak eta antolatu genitxuan, eta bapatian etorri jakun mamua, pandemia, koronavirusa, eta horrekin batera, zalantzak eta beldurrak eta milaka galdera. Eta orduan, ikusi genduana izan zen, nola edo ala harreman sozialei, euskararekiko atxikimenduari eta ehundutako sareari eutxi egin behar geniela, ze galtzeko genkauna asko zen. Zelan, egoera berrira moldatu eta gauzak eitzeko beste modu edo bide batzuk eskainiz. Adibidez, berbalagunei, lehen bideoan ikusi dugu, eskaini jakuen euskara online praktikatzeko aukera, erantzuna oso nahi izan zen, ia talde guztiek eman zen baieskua, eta gainera eutxizetzen maiztasunari, astean behin, elkartzen ziren, aste hartetan elkartzen baziran aurrez aurre, online bebai, aste hartetan jarraitzu zeben elkartzen, eta, erantzuna hona izan zen. Gurasuen kasuan, pentsau ez, danak etxian, aitatxo, amatxo, seme alabak, kasu batzutan aititxa, amama, etxealdia bere esango gorra, eskolak etxetik hartu bihar, gurasuak batzuk behintzat etxetik lanian, etxetik ertin izen da, horrek ekartzen zeban agobio puntu horrekin, eta kasu batzutan hemen gaur entzun duguna, ume askontzat euskarakin zeken kontaktu bakarra hori esan eskolako momentu hori, esan etxe horietan esan euskara beste bide batzuetatik sartzen. Horan, asko genkauna itxeko, eta gainean egon gara, harreman aize eguneroko izan da aize egunero bidaltzen gentzaun familia proposamenen bat, astero bidaltzen zezkuen eurak etxian grautako bideoak, antolatu genduan magiaren astea, 3 osagai emanda errezeta bat eitxia, edo 3 lau gauzekin eskulan bat, bingoa online, horrek sekulako arrakasta aukidau, eta gero aitzitxa eta mamentzako maitasun bideoak eta gara zituzten, orduan ez dakit denbora egindako zera bideotxo batien ikusteko aukera dakau ainara. A ber, pizkate, eurok egindako lan hori, balixoan jartziarren, motza da. Ez da ikusten, txoina? PowerPointa itxibia dut? Igual ez du minimizau. Bestela, bideokin amaitxun lehikin, egin gara. Ipine, hau da, ez? Itxi. Itxi bezan agartzen. Itxaina. Lehen ere pasau jako. Oinarte, gaur pasau zaizkigun gauzen artean, lehen ordenadora momentu baten blokeu da, oin berriro, Txepena. Ai, ar. Gelditxu. Gelditxu. Zein da gelditxu. Ontsentxe. Vale. Ausartzen zarie? Venga! Venga, txomin, venga! Artzaile nire ausartu da, esan, nire bai lagunak!
Bueno, ikusi duzue, gauza gehixo honekan kontatzeko, baina nik uste dut pixkat biribiltzeko bide honekin agur esateko moduan, gube bai egoera berrira moldatu behar izan garala, ezin garala geldik egon, eta badauzela gauzak eitzeko beste modu batzuk, eta oin zorionez kalera irten algara zoze geixo, behintzan lehen baino geixau, eta azkenengo irtera aurreko larun batean ingenduan, Gatzagako Gatz Museora, familia zoragarri guzti horiekin, eta espero deigun, laizter, lehenko normaltasunera pixkanak alegatzea, eta gauzak beste busuk hori barik, eta beste moduan. Eitzeko aukera eukitzea. Eskerrik asko. Bueno, zeo zer galdetzeko, komentatzeko. Bai, a ber, eskerrik asko, Maider, eskerrik asko gaur goiz osua hemen aguantau dozuen guztioi. Ez da izan erreza, guretzat, zuentzat bez, Islarixei eskerrik asko, ez da erosuena pantai alde baten, entzuliak hor bestekaldian, ordenadorea hemen, leku gitxi, eta horrek ere ez ditu nerbixuak asko baretzen. Orduan, eskerrik asko Islari moduan ere aritu zareten hoi, pantailatik bestekaldian zaudeten hoi, eukido zuen pazientza gaitxik, eta aurtengo ensaioa izan da, datorren urtean obia izango da, ja ez jaku, alako gauzak ez jakuz pasauko. Seguruenik, bidea ulibek esan dago ezta, zabaldu da, eta bide honi ere eutzin biako etzau. Ikusi deu sindemia badala, errepikatu egiten da, emakumezkoa, egoera sozioekonomikoa, testu inguru soziolinguistikoa segun eta nolakoa, badauz faktore batzuk, behin eta berrez, kirolan ere, errepikatzen direnak, eta argi dago elkarlanean aritu biharko garela aukera berriak zabaltzen, eta hor agerian gelditzu da arrakala horri, modu batean ero bestian aurre egiten. Ikusi dugu aurre egiten ere saiatu garela. Eta hortan jarraitzu biako dugu. Eskerrik asko eta datorren urtera arte.